ikusten dugu Sebastien Delpech, nesken, iparaldeko selekzioaren nesken entrenatzailea aholku batzuk emaiten, bere taldeari, azken aholkuak, partida hasteak baita. Atzo sistema berriak entzatu izan dituzte. Marraztu dituzte, behar ba. Eta sorpresa batzuera ikusten dituzten. Beraz, ikusentzuleentzat, lehen eta azken entrenamendua atzo egin dute Azparnen, beraz, selekzio guztiko neskako hurbildu dira Azparnera, eta entrenamendu bat egin dute automatismo batzuk edo estrategia batzuk finkatzeko. Iraurgiko neskak kantxan sartzen dira. Iparaldeko selekzioaren oiua entzun dugu, sartzeak daude haiek ere. Gurik bilan baditugu iraurgiko sustengatzaile batzu, ustez? Gabona luzatzen dugu haiek, mire esker bidaia eginik. Entzunen dituzu, partida guztian denboran. Eta iparaldeko selekzioa bai terrenora sartzen da. Nor dugu hor bostekoan, Patxi. Iparaldeko selekzioan bostekoan madugu. Estel Medzonav, Anne Peña, Morgan Dubost, Julie Lafargue, eta Joana Norti ikusten dut han behatzia. Beraz, lehen posizioa iparaldeko selekzioak ukandu. Anne Peñak bailoa eskuetan. Eta lehen baloia iparaldeok kondute. Eta lehen falta txistukatua izan da. Eta Joana Nortiek, angeluko neskak, bi jaurtik eta libre ukango ditu. Iparaldeko selekzioaren emaitza irekitzeko. Lehena taula gainera eta kanpo. Eta bigarrena ere, berdina, baina errebotea Estel Medzonav urketako jokalariak, selekzioko jokalari zahajenak, 33 urte jadanik. Julie Lafarguek baloia. Eta iraurgik baloia. Eta eskapatu zeio baloia, ez, baina japatu du berriz. Eta iskineko irukoa kanpora. Baina errebotea iraurgik. Eta jortik eta erretxa bazterretik, baina ez, kanpora ere. Zailtasunak, lehen saskiratzea lortzeko, bitaldean partetik Julen. Zailtasunak, ustez urduri dira, ere. Bada presioa olako gabaldietan, zu jokatu izan duzu jadanik olako gabaldi batean, presioarekin, estresarekin? Ez dut olako jokatu, baina bada jende, bada giro, eta horrek ere presioa maiten du, Egia jende urbildu dela, badira bostun bat toki Azparneko mendeala kiroldegian, eta kasik betea dugu kiroldegia, egia ezan, 450 bat izan behar dira. Saskiratze saiakera kanpora ere iraurgiko neskentzat. Baloia Morgan Dubost azpandarrak igotzen du. Anne Peñak egalera. Estel Medzonav azpian. Biziren Estel Medzonaven gainean eta iraurgiko neska batek falta egin dio. Bigarren falta. Iraurgikoen bigarren falta. Zaindu beharko da hori agian Julen ez. Horretarazten aldiozu agian. Eta errepikapena ikusten dugu. Falta... Falta... Agerikoa. Bai, horretarazten dute bost faltaren ekipa batek, bost falta ditularik kolektiboan, bost talde falta. Bost talde falta kolektiboan, zuzenean, ondoko faltan, zuzenean jortik eta librea da beste taldearen zat. Eta ere individualki, jokalari bakotsak, ezin du bost falta baino gehiago egin, bestenez... Bai, bost falta egin eta fuera, kanpora ez? Hori da. Errebotea Morgan Dubostentzat iparaldeko selekzioaren zat, Joana Nortieri egalean. Bizkar gibeleko driblea saiatu du, baina baloia eskapatu zaio. Baina nire iparaldeko selekzioak atxikitzen du posizioa.
Pase polita Estel Mezonaven eskutik. Eta tapoia eman zion. Tapoia, legez kanpoko tapoia, patxi. Uste duzu legez kanpokoa zela, nik txapela nahiko garbia ikusi dut? Ea, ikusiko dugu. Agian, errepikapena ikusiko dugu. Ara, pase biziki polita Estel Mezonavek eta... bai. Duitzen tauta eskua onkitzen duela, Ukondoa onkitzen dio. Ane Peñak, jaurtik eta librea, eta lehen pundua Ane Peña Endaia jarentzat. Partidoren lehen punduak. Eta Estel Mezonavek, botea, agerida Estel Mezonav oso altua dela, izaria maiten du hor, saski azpian. Usaia duela ere gogoa jaritzea eta saskiaren azpian. Eta berriz ere pase polita Estel Mezonavek, eta orain bai, txapelarik ez du jasan, eta Ane Peñak lehen bikoa iparraldeko selekzioaren zat. Egon de 0, hiruta batez. Erraiten aldugu defentsak azkarrak direla orain arte, zeren 3-0, 2 minuta eta erdi pasa eta du erraiten emaitza zabala dela. Morgan Dubostek errebotea eta Estel Mezonavek egalean. Defentsa polita iraurkikoen eskutik, Morgan Dubostek irukoa, baina kanpora, eta errebotea Aizpeitiarentzat. Eta urratxak. Bai, aipatzen aldena, ez duguna aipatu horreinik juren da, badela historikoki edo tradizionalki, fisikotasun, desberdintasun bat iparaldeko eta pixkat egoaldeko jokoaren artean. Erraiten da usu egoaldeko jokalariak, nahiko fisikoagoak direla, golpe gehiago jasaten dituztela. Eta emaiten ere seguraski. Eta usatuak dira ere horren araberako arbitroak edo arbitrajeak baita ere, beraz. Horrelaik ekitu beharko dutela indokoa partizantzeak. Eta bai, zenta epaileek lana egetxa dute, haiek usaila duten bezala txistukatuko dute, baina azpeitiaje izango da hori adaptatzea. Eta bikoa Estel Mezonaventzat. Alimaleko sontiak bat egiten du lana, lana egiten du. 33 urte, baina bageria badituela... Eta eraukik baloina unda joan batzuk, galdu du, beraz bakaleko selekzioak baloina errekuperatuko du. 5-0, momentukotz. 5-0, bai. Pasea berriz ere bajura, iparraldeko entzat. Eta urratxak. Urratxak. Erraiten alda, esplikatzen aldi guzu egian juren. Nola pasatzen da urratxen legea saskibaloian? Bai, saskibaloian normalki bakarrik 2 urratxek egiten aldira. Eta hori da dirunez biago ginituela, beraz hori bestenez arbitro txistukatzen du eta baloina beste ekipari emetenako. Gere Amianok egaletik irukoa. Errebotea azpeitiarentzat beti. Eta Blaia kanpora. Ere askitinkoa izan da matxasiera hori, iparraldeko selekzioak 5 puntuko itzina lortu du, baina beti tinkoa da partida, Beti tinkoa da. Eta azpeitiarek ez dute lortzen, Ez. Sartzen, momentukot. Defentsa biziki... Barnera sartua da edo... Bai. Alta nire Amianok izari pixka bat, altuera pixka bat ekartzen alko luke, baina parean badu parekoa, Eta iruko saiakera, kanpora. Errebote hartu, baina zuzinen eskapatu zaio baloia Estel Mezonavi. Bai. Eta baloia azpeitiarentzat beti, iraurriko neskentzat. Usuek Arraskok azpian. Eta... burua erabiliz. Untsa ezagutzen duzu teknika hori gure. Etikatu izan duten, metaldik. Ikusi dugu baloia bota duela bere arerioaren zangoetara. Eta lehen saskiratzea iraurkiko neskentzat. 5-2. Usten dugu errepikapena. Solako sakearen ondotik, saskiratzea lortu dute. Eta Lapurreta Jules Lafar Gazpandajaren eskutik. Pase saiakera, baina...
eta oinarekin unki duela, txistukatu du arbitroak. Baloia iparraldeko selekzioaren zat. Eta lehen aldaketa? Lehen aldaketak bai jaukiren zat. Beraz, Ada de la Quintana sartu da, eta Miren Iturzaeta ere. Baloia egalean Jules Lafargue zat, Estel Mezona, Beta Bajura berriz ere. Eta bikoa lortu du. Eta ze mugimendu polita, oi! Zairena lortu zuen eta erretxen hau txegin du. Azpitarrek baloia errekuperatzen dute. Baina, geri da Nerea Mianok izaria ekartzen duela, baina parean badu parekoa ere, zeren Jade Zorz endaiak izaria ere badu, bere metro eta largoita batarekin. 12 zenbakia iparraldeko selekzioaren zat. Eta sentimetroak ertzen du. Eta txapela, baloia unkitu du. Baina Azpeitiarrek berriz eskuratzen, eta eskineko hirukoa, saiakera. Bigarren saiakera. Baina baloia berriz eskuratzen. Irati Azkoitiak, hiruko saiakera kanpora. Eta iparraldeko selekzioak baloia berri eskuratzen du. Gogorra da partida, ikusten da, badirela blokeoak, golpe azkarrak. Defentsa beziki ertsiak. Gaualdia erraiten dugu lagun partida giro batean jokatuko dela, baina neskak badute probatzekorik iduriz gauntan. Jade Zorz, endaiaja solako linearen ondoan. Eta faltarik ez du txistukatu, arbitroak erakutsi du eskuekin, baloia unkitu zuela bakarrik. Azpeitiko defentsariak. Ikusten dugu errepikapena hemen. Baloia bakarrik unkitu du. Jules Lafarguek baloia jaurtik eta libren majaren ondoan. Egaleko hirukoa, eta Bajura! Lehen hirukoa. Partidako lehen hirukoa. Iparraldeko selekzioak 10 eta Azpeitiarrek 2. Ikusten dugu errepikapena. Hiruko polita. Bazterretik, 25 gradotan. Lehen falta, Iparraldeko selekzioaren zat. Bai. Entzuten dugu junetik Aitziber Besga, iraurgiko nesken entrenatzailea. Eta lehen utxartea. Iparraldeko taldeak lehen utxartea hartzen du. Badituzte gauzak zuzentzeko, zuk ze ikusi duzu momentuz Julen, nahiko garbia dirude, hien jokoak? Nahiko garbia dirudi, fisikoki dutzen zautalere gaina hartu dutela Azpeitiakiko, eta beraz, berbada sistema batzu berriz ikusteko dituzte, baina momentuko dutzen zautalere partida hien eskuetan dutela. Bai, agian entzunen dugu Aitziber Besga. Hemen hartu ez, gaina baki beha baino txikillo zeatela, eta horrea di joe, propi jorda di joe. Un attaque. Hartu hemen. On a tout intérêt à jouer très large. Eta azkena da ona, jarriko alda. Hemen preparauten giratza momentuen, ohartzen momentuen bi baten kontra, baino bai gorputzekin da bai ahotzakin. Fuerte. Baten kontra. Bai, entzuten dugu, defentsiboki gauzak badirela zuzentzekoak. Batez defentsiboki. Zema triple gota ditu. Gau eligarren artean komunikatzea galikuntzen jokalarier eta... Epatu du jukatzea. Eduritzen zau taleri izaeraren atletik Azpeitiak ekipiagoak direla. Bai, tipiagoak direla. Eta iparraldekoak saluago joten direla, bizkorragoak direla. Ageri da kontraerasoan adibidez, iparraldekoak askoz bizkorragoak direla. Joitarazten dizuegu momentuz emaitza, iparraldekoentzat 10, eta Azpeitiarentzat 2, saskiratze bakarra lortu dute momentukotz. Baina, bi jaurtik eta libre izango dira, Miren Iturzaetarentzat. Eta lehena, Bajura.
Eta bigarrena ere, bai. Hegoaldeko taldeak ere, hegoaldeko jokalariak horrentzat formatuak dira, haien jaurtiketa teknika eta hori guztia nahiko garria da, Jat Zorzek eskuinekoa, baina utxe egin du, baina rebotea iparraldeko selekzioaren zat, Jules Lafarguek irukoa, baina utxe egin du berak ere, eta baloia, Azpeitiaren zat, iparraldekoek 10, eta iraurgikoek 4 momentuz, bai, 7 gertzen zaizu ezuei ikusen zurei, baina iparraldekoek 10 badute. Eta biputu, biago Azpeitiaren zat. Ara dela kitana, eskoltak lortu du eskuineko erretxa. 10 eta 6. Base polit batekin ageri da, errepikapenean. Eta txapela irorgikoentzat, pasea kontraerasoan, eta beldurtu da. Ere Amianok bazuen saskiratze erretxa, baina utxe egin du, bai, beldurtu da. Egian, atzean entzun du defentsarari tropa itzultzen. Lafarguek. Utxe egin du, Baina berriro beste falta bat, laugarren falta, bai, ondoko faltan zuzenean jaurtiketa librea izan dute. Hori da, preseski. Laugarren falta dute momentukotz iraurgitarrek, laugarren falta kolektiboa, momentukotz 4 falta egin dituzte. Eta ondoko faltan izan jaurtiketa baten gainean edo jokoan zehar, ebe gisa guziz, iparjaldekoek, 2 jaurtiketa libreu kalmo dituzte. Lehen jaurtiketa librea bajura. Eta bigarrena ere, eta iparjaldekoek berriz ere 6 puntu aitzina hartzen dute. Agian, utxartea gehiago iraurgitarrei profitatu zaie ez, eren nukan dute ez dakit. Orgullo jatzartze bat edo ez dakit, eta berriz horbidu zaizkie iparjaldekoei. Bai, gerran bitxe egin zait iparjaldekoek justuki hartzea tarte hori, jakinez partida eskuetan zutela. Reperatzen zuten partida. Pase hori kasik, baloia galdu dute iraurgitarrek, Azpeitiarrek. 5 segundu. Eta hor ikusten da, fisikotasuna, Eta bai, beraz. 8 segundu pasa dira, beraz horretarazteko lege hori ere. Bai. Taleek baloinaren posizioa dutelarik, 8 segundu dituzte bederen saskiaren unkitzeko. Hori da. Jaurtiketa bat saiatu behar da, eta saskia unki behar da. Hori da. Eta la, erren genuen bezala, 5 falta Azpeitiaren zat, eta beraz zuzenean jaurtiketa libreak. Bai, hor, nugu errepikapena, niretzat, etzen biziki argi agian falta ofentsiboa izaiten altzen, ez dakit. Baina azparneko antolatzailea Morgan Dubost kontraerasoa joan zen biziki azkar, eta egia da iraurgiko neska mugitzen ari zela, baina nahiko zut iduri zuen, nahiko zuzen. Morgan Dubostek lehen jaurtiketa librea utxegin du. Bigarrena ere, baina errebotea Jat Zorzek, Amienuko pivote altuak. Eta pase polita bajura Morgan Dubosten eskutik, baina baloia berriz kanpora. Kasik lapurtu du baloia Irati Azkoitiak. Eta 24 segundu berriz ere. Azpeitiarrik defentsa azkartu dute, Bai. Il reste 1 minute et 19 secondes dans ce premier quart-temps, le score de 12-6. Minuta bat eta 18 segunda lehen laurden hau bukatzeko. Azpeitiarrek balona eskuan dute. Pasea bakura, Irati Mendizabalen entzat. Eta iruko saiakera. Eta dela Quintanak, utxegin du. Errebotea, perdea entzat. Eta kontraerasoa erameten dute. Eta hor falta etzen txistukatzen aldu. Nik falta ikusi dut. Egia da Jat Zorz altua dela, rebote pilo bat biltzen ditu. Metro bat eta 80 bat, horretarazten dut. Hendaiako jokalariak. Eta berriz ere falta Azpeitiarentzat. Eta 2 jaurtiketa libre, iparjaldeko selekzioaren alde. Alaiago nik ez? Bai. Teokatu berritu jaurtiketa libreak. Bai, aipatzen dugu usu Jat Zorz, 12. zenbakia, hor errebotean izango dena iparjaldeko selekzioaren zat, ile horia. Jakin behar da, ibide edera ukan duela, labenen egon zela, luzaz, landesetan.
eta gero Tarbesen aritu da Gaztetxoetan, Amun, Landesetan, Letaianen, Girondaldean, eta Endaiara urbildu zen, orain dela 2 urte. Eta on handia egiten die Endaia jei. Bai, pase sadekera polita zen, baina gian angelua itxizaio azken momentuan. Baina iparjaldekoek baloia oinarekin unkitu dutenez, baloia azpeitiak itzulia izanen zaie. Azpiko Solati iruko saiakera. Saiatzen dira, azpeitiak irutik, baina momentukotz ez da bat ere sartu. Bat ere. Eta Barrelak berriz baloia badu eskuetan. Bai, jokalariek ez duten guk liberen Fin de premier carton sur un score de 13 Beraz, à 6. lehen utxartea bukatu da. Bai, lehen laurdena Laurdena usten dugu. Zer egiten aldugu momentu? Deia amairu. Amairu Eta 6 irabazten duten Iparraldeko jokalariek. Lehen partidaren fasia fizikoki dutzeta eta dominatu dutela, baina utxarteren ondotik azpeitiarek ekin dira pixka bat, defentsa azkartu dute eta lehen puntuak zer egituzten. Bai, entzuten dugu Aitziber Besga, Ez da hogei jo. azpeitiko nesken entrenatzaile. Konparau zuek joko eta behena. Ez da konparazioik. Bai? Osa, oso ondo izate jokatzen. Bakarrien falta zatzute, bale, bai. Pisketa asmatzie, baloi oso ondo moitu, falla indautirue, bale. Ez da ez badatzen. Ostia, buru gehiokin hile erdezute, Bai, buru gehiokin. Jokuek antola iteunin, gora eta bera, ondo jundia. Bai? Kustan mazute oso gainin dago izutela, hartzute momentuen, aziko ez zuze pitatzen. Bai, bakarra pitegu, baina aziko Bale? Espero dugu bintzen. Entzuten da, Aitziber Besga. Fondo, hiru, tokatzea baldin ba. Keskatzen. Bai? Pase. Bai, Aitziber Besgak aipatu du Bale? jaurtiketak bazituztela, okasioak lortzen zituztela azpeitiarrek, baina falta zutena da justu konkretizazioa, eta hori badakigu partido batetik bestera aldatzen aldela. Hori da, eta gehiagoz ez dira inugun azkenean. Bi iruko sartu bali zituzten hori izan ziren, beraz azkenean... Bai, iruko asko saiatu dituzte, eta ez da bat ere sartu, aski zuten bat edo bi sartzea, eta berdintasun izango ziren, beraz... Eta entzuten dugu... Segi lazai. Tiruek! Delpes, Zartu goi, Ez bai zartzen? Ba, ez batzen, segingo dugu. Ondo egia. Baina atzin da hola, atzin askoz gehiago izan bertzeat, ostia. Bai, Aitziberrek erraiten du, Aitziber Besgak azpeitiko iraurkiko entrenatzielak erraiten du atzean dagoela lana, atzekoek egin behar dutela lana. Eta da, hori falta dutela azpeitiarrek. Eta hor dugu Skipi, Azparneko taldeko kangurroa, Azparneko simboloa, maskota. Nire dutela uzemakiarekin. Badira gauza batzuk zuzentzeko toki guzietan ikule. Bigarren laurdena berriz hasteak dugu. Iparraldeko selekzioaren bostekoa Morgan Dubost, Estel Maisonnave, Joana Nortier, Ane Peña eta nor falta dut. Eta iraukitentzat, hor dira, Ada de la Quintana, Miren Iturzaeta, Nerea Amiano, Nora Izburu. Eta lehen bikoa, utxartetik, lehen laurdena bukatu eta segidan lehen bikoa lortu du azpeitiarrak. Nora Izburuak lortu du lehen bikoa. Sarki horbiltik ikusten dugu, errepikapenean, saskiratze polita. Baina gibelean, terrenoren beste aldean, Miren Iturzaetak falta egin du. Berriz ere, hori zuzendu beharko dute atxurutuki. Iraurgitarrek ezinbestekoa da, ezinko dute partida bost jokalari baino gutxiagorekin bukatu. Estel Maisonnavek irukoa, eta bajura ez, bikoa onartu dio epaileak. Oina maja gainan ukan behar zuen. Biko saskiratzea Estel Maisonnaven eskutik.
Eta iparaldekoek, Lapurreta eta Estel Mezenabek saskiratze saiakera. Zer bilatzen zuen gehiago saskiratzea edo falta Julen? Ez dakit. Ageri da saiatu dela egiten jokaldi espektakular bat, epaileak ikusteko eta txistukatzeko. Eta lortu du. Lehena barnera sortu du Estel Mezenabek. Bai, Estel Mezenab ez dugu oraindik aipatu, baina berak ere ibilbide biziki polita ukandu. 26 urte badira jadanik saskibolegian jokatzen duela. 26 urte. Eta ibilbide polita ukantzuen, Angelun hasi zen, NBA Neiru mailan, basketlanden ere landesetako talde formatuan aritu izan zen. Eta gero taldeak segitu zituen, Xalozen ari izan zen, Berrigoen ari izan zen region mailan, Akitania Berriko mailan. Grand Fonen, Adurtax basketen N-iruan, eta urketan bere sorterriko taldean bukatu zuen. Eta bukatu ez, segitzen du, ari da beti. Eta nik entrenatzaile ere, bezala ikan nuen. Egia da, azparden pasatu zituela urte batzuk, entrenatzaile gisa. Hori da. Eta Azpeitiarrek Balioia rekuperatzen dute, berreskuratzen dute Komaran. Irati Azkoitiak, baloia egalean berriz ere Nora Izpuruari. Baina Lapurreta iparaldekoen eskutik, eta kontraerasoan saskiratze erretxa iparaldekoen alde. Emaitza asira apaltzen, zabaltzen, 19 eta 8. Berriz ere Lapurreta, bai, Azpeitiarrek hor. Pazientziak aldute, bai, urratxak. Urratxak nahi zuen pasa egin mainana. Ikusten dut bazera norbait bere parean, beraz ezkinan urratxak egin ditu. Eta aldaketak iraurgirentzat. Iratia Azkoitia eta Usue Carrasco sartzen dira. Naroa Badiola eta Nora Aizpururen ordez. Baloia bajura, kasik galdu dute iraurgitarrek. Baina ala dela Quintanak egalean, saskiparean, eta barneratzea, baina galdu da bere gestuan. Ane Peñak. Eta falta. Falta berriz ere, hirugarren falta uste dut Azpeitiarrentzat. Bai, ez dakit errepikapena ikusiko dugun, baina nik uste dut baloia onki duela. Epaileen txistukada dudan ezarki nahi, baina baloia Morgan Dubostentzat, berriz ere. Ane Peñak du baloia eskuetan, Estel Mezenabek. Baloia lapurtu diote iraurgitarrek. Kontraerasoa orain. Bai, iruko saiakera finta egin du. Eta bajura sartu da Nora Izpurua uste dut. Ez, Miren Iturza eta barkatu. Saiakera komplikatu hor. Zelegi zen eta iraurgitarrak segidan. Entzuten dugu Aitziber Bezgak ibelean lasai oiukatzen bere jokalariek. Irukoa kanpora. Egia da ez dela bortxaz egin jokoa, kontraerasoak jokatzea iraurgitarrentzat. Estel Mezenabekoa. Bazte jaunki eta kanpora, eta berriz ere kontraerasoa, beltz eta gorrientzat. Finta polita lortu zuen, baina baloia berriz kanpora atera. Eta berriz ere Lapurreta. Baina baloia rekuperatuko dut. Azpeitiarrek rekuperatzen dute baloia. Iruditzen dut Azpeitiarrek ez dira usatuak olako defentsa baten kontra aurka aritzea. Iruditzen eta perbata egoaldean gehiago zonalde defentsan aritirela eta beraz kanpokaldean leku gehiago, espazio gehiago batela ere. Bai, esplikatzen aldi duzu agian Julen zer den desberdintasuna zona defentsa eta normalako defentsan artean. Bai. Rebotean artean Morgan Dubostentzat. Eta txistukatzea Estel Mezenabeku, zauritu eginda. Estel Mezenabeku. Berak eskatu dio epaileari. Kolpe bat. On applaudit Estel Mezenabek. Bai, esplikatzen aldi guzu agian zer den desberdintasuna zonaldeko defentsa eta defentsa individualaren artean, Julen? Beraz, defentsa individuala edo normalako defentsa da jokalari bakotsak
bere pareko jokalariaren aurka defenditzen du, bakotsak hartzen du jokalari bat eta bere gainean egoiten da defentsan. Eta zonalde defentsan, taldea jartzen da posizio berezi batzuetan, eta horren arabera mugitzen dira, eta parekoen arabera. Ez dakitea horrek izpikatzen onzun parzi. Biziki argi entzun dugu, preseski Iparraldeko selekzioaren eta saskiratze polita Iparraldeko neskentzat. Entzun dugu Iparraldeko entrenatzailea lauki bat iragartzen, beraz egan nahi du. Estrategiak landu dituztela atzo, haien entrenamendu bakarrean eta azkenan. Eta falta txistukatu du, nik kasik urratxak ikusi nituen, baina horregatik ez naiz epaile. Eta falta Iparraldeko neskentzat. Lehen falta bigarren laurdenean. Hogeita bat Iparraldeko neskentzat eta 10 iraugikoentzat. Eta hirukoa azkenean sartzen da. Ada dela Quintanaren eskutik. Azpeitiako merezi zuten, Azpeitiarrek. Hainbat saiakera eta gero, ikusten da errepikapena. Eta kontraerasoa berriz ere beltz eta gorrientzat. Iraugiko neskentzat, pase polita Solako majaren ondoan. Berriz ere hirukoa egalera. Baloia kanpora. Usuik arraskoldu baloia eskuetan. Zedo maia. Naloa miano kutsegin. Eta segidan Iparraldeko jokalariak. Bai, pase komplikatu zen. Baloia errekuperatu dute ez dakit nola ez, baina galtzen dute berriz. Kontraerasoa, bi baten kontra. Pase polita. Bai, kontaktua izan da hor. Ikusten dugu Jules Lafargue gazpandarra lurrean egoiten dela, burua onkitzen duela bieskoekin. Bai. Jokalariek ikusten dute, ikusiko dugu errepikapena. Kontaktua nahi izan. Osteko horrek erakusten du, zinez, egazko, biziki hartzen dutela partida. Bai. Jakin merda ere, Amerikar Estatu Batuetako All-Star Game fanatu hori ere pixka bat hortarako kritikatu izan dela ere, jokalariak ez baitute zauritzeko arriskurik hartu nahi, beraz pixka bat demonstrazio partida bat bilakatu da azken urteetan, kritika hainitz izan dira horrekiko, hasteko Euskal Herriko izarren partida ez da bat ere alakoa, kolpeak emaiten dituzte esker eskun, eta Alta ez da giroa, Alta ez da giroa, baina biziki xeroskiari dira eta hori dugu maite. Saskibaloia, usu kritikatzen da Saskibaloia kontaktuak ez direlako onartuak, baina ere kontaktu kirol bat da Saskibaloia ere kontaktuak bat dira, fisikoa da kirol hori. Ageridea beti bi jokalari Jules Lafargue gazpandarraren inguruan. Eta azteko momentuko ez da berriz zutitu, espero untza dela. Sutitzen ari da. Ikusten ditugu errepikapen batzuk hor. Iraugiko nesken eskutik. Biko polita. Bai, eta bi jokokidek lagundurik bere bankura itzuliko da Jules Lafargue gazpandarra. Eta norrek rodezkatu du patxe dut segitu. Ebe nik edez. Iduritzen zan dela. Amarra. Nor izango dugu... Angeluko gazte bat nire ustez, Alaia Goni edo Lili Diaz Mujen ustez. Azteko Nerea Amiano Azpeitiarrak bi gerteketa libre ditu eta lehena utz egiten du. Labur, geriatu zaio lehena. Laburrei. Eta bigarrena Luzeei eta errebotea perdeentzat, Iparraldeko nesken selekzioarentzat. Baloia azpian Jad Lezorentzat. Zuko polita Iparraldeko neskentzat. Nik olakoak itzen dut hortzalak irukoak. Hortzalak irukoak. Baloiaren ibilbidea ikusten dugu errepikapenean. Kamaratik atera da eta dena, baloia ez ginoen gehiago ikusten. Hortzadak baten ibilbidea ukandu baloiak. Eta txapel polita Jad Zorzek. Ez, eta iruko saiakera luzeegia. Ada dela Quintanaren eskutik.
24 eta 11 puntuko utxunea lortu dute iparraldeko neskeek. Eta txapel polita ere, ez dugu azpimarratu, baina txapel polita ere lortu du. Nerea Mianok. Txaiakera etzen bat ere polita, erbol bat delakoa lortu du, baina baloi mugimendua biziki polita zen, iparraldeko selekzioaren zat. Dela Quintana, irukoa... Saiatzen dira, merexi lukete azpeitiakak bat edo bi gehiago lortzea. Zeren saiakerak badira, eta hor, falta bat, beste bat. Laugarrena, azpeitiaren zat, azpeitiaren aurka. Eta da dela Quintana ateratzen da, nora aizpuruak ordezkaturik. Ostion aipatzen ginoen bezala, Julen, orain, iparraldeko neskak bonusean dira, beraz ejan nahi du. Ondoko faltan. Ondoko faltan, jaurtik eta libreak, baina dituztela. Zuzenean. Eta laguntza eskatzen du Aitziber Besgak. Defentsan gauzak badira zuzentzeko oraindik iparraldeko azpeitiarentzat. Baina ejebotea lortu du Damianok. Eta baloia zergatik hainbestek sagutzen du. Badago bataila hundia, hor ez dakit ikusi duzunez Julen, baina bi azpiko jokalariak hor, ari dira batailan, ari dira borrokan. Jado Zorz. Eta nire Amian hori da borrokan engelgit. Eta biko erretxa kontraerasoan, miren iturzaetaren eskutik, iraurgieko eskoltak. Jado Zorzek baloia. 24 eta 15, 3 minutu falta erdiko utsaktera heltzeko. Eta orain, iruko saiakera, eta bai, bajura! Hortzadaga edo Hortzadaga, ere. Berak zuen lehena eman, ez dakit berak zuen ez lehena eman. Ustut berak zuela eman. Bigarren irukoa segituan. Eta baloia, berriz, iraukiko neskentzat. Pase polita. Eta falta. Falta tiroaren gailan, beraz hor ere, Bai. Falta egiten delarik, jokalaria tirukatzen ari delarik, zuzenan jaurtik eta liberak dira, edo bestenez baloia entzultzena ekipari eta eta laugarren falta ere Ipar Euskal Herriko selekzioaren zat. Lau falta kolektibo bi aldetarik, beraz, torzen falta guztiak, jaurtik eta libreen majara eramanen dituzte jokalariak. Eta miren iturzetak lehen jaurtik eta libre utxekin du. Eta bigarrena ere, eta ejebotea, Jado Zorzek, beti bezala. Horrez. Baloia, Jado Zorzek, urratx gurutzatua, eta utxegin du. Naroa, badiola, sortzen azpitiarentzat, miren iturzeetaren ordez. Eta baloia azpeitiarentzat, iraurgi saski baloikoatzat. Irukoa kanpo gelitu da. Eta iskiniko saiakera Morgan Dubostentzat eta ez kanpora. Morgan Dubost ere ez dugu aipatu, baina Azparnera eta ilegatu den eskolta edo antolatzailea izan da duela bi urte. Aurten sasoin guztiaren astapenean kolpatu egon zen, belaunean zauritu baitzen. Eta hor, hasi berri du. Sasoina berriz hasi berri du horreintxet. Eta uste dut partidu bat ere ez duela jokatu, beraz bere Euskal Star Game hau, sasoineko lehen partidu bat. Eta irukoa, iraurgiko... Bigarrena, partidaren bigarrena, azkenean. Partidako bigarrena, bai. Eta behatzi puntutara urbildu dira, hor dira. Eta ejebotea eta segituan biko erretxa Morgan Dubostentzat. Horreintxeta ipatzen nuen. Azparneko taldeko elementu importantea da Morgan Dubost, eta hor erakusten du ere, iparraldeko selekzioan bere tokia baduela. Eta bai.
Zer da gestu hori, epaileak egin duen gestu hori, Julen? Dribla berriz hartzearena? Hori da, dribla berriz hartzearena, beraz... Ez du boleno kontrolatu, paseo rizurtu delarik, driblatu du, eta gero berriz hartu du bi eskuen artean, eta berriro ere driblatu du, beraz... Hori da, Saski baloian ez da izu, baloia gelditzea, driblatzea, baloia gelditzea, eta berriz hastea driblatzen. Eta hirugarren saiakora, hau ez. Ojona. Urazpiko ontzi bat bezala pasada Saskiaren azpitik. Duzu metafora ederrak patxi, orzadarra eta urazpiko artean. Zakit duen hartxamaiten duzun lako... Bai. Il reste 32 secondes, le score est de 29 à 18. Oita mark segundu gelitzen dira, ogoita bederatzi iparraldeko selekzioarentzat eta emezortzi iraurgi Saski baloiarentzat. Uresten ekaute zaretela, remazko partidua. Azpeitiarentzat, Itziber Besgak zer egiten digun. Eske zinu izen. Gaude, baloia hartzeu batek, unea altzatzen izateko zutela, bekautea ez zutela, hemen zaudete, beira da. Ostia, moztu azaldu, barrura kanpoa ez, oinez, onea baloia hartu ez da izen. Ostia, nik, kagun dio, hartze bat baloia eta hola gelitze alman ez defentzi zeiteu. Koloka itea, baki zertan egon, tarte bat hartu da puzkako ez zute askar. Opasa hona ez zuten aino askar zoze, fintie atakau askar belozen, hor zartu horrez zuze txizpi, Hor da txizpi zartu erra, bestela alpere, Bai, inga ba. Oso sege dirudi, Serioski hartzen dute, Joko, Serioski hartzen dute partida azpeitiarrek, Itziber Besgak ederen sekulako kesaldia pasadi bere jokare. Bueno, sekulako ez dakit, zeren ez nahi zaiekin saian. Eta bai, eta iparjaldeko selekzioaren entrenatzaileak egiten die bere jokalariak ere, defentsan baloiak berriz lortzen albaditugu, ongi dela ere. 32 segunda, puntu bederatzi, laurden hau bukatzeko, baloia iraurgiko neskentzat. Eta presioa, defensa presioa gartzea da beku dute. Kantsa guztirako presio defensa. Saiatu da zangoen azpitik pasatzen eta lortu du. Hori da ere Izarren partida, batxi. Hori da Izarren partida, bai. Izarren gestuak ikusten ditugu. Eta falta bat txistukatu du epaileak. Ikusten dugu zer lortu duen hemen berriz bere gestua. Zangoen azpitik. Gutxi ala aski pasatu da. Eta bai. Eta bi jortiketa libre. Bai, bi jortiketa libre. Bonusean ziren azpeitiarrak. Iparraldeko selekzioak ere lau falta egin zituen jadanik, beraz, bi jortiketa libre. Eta usuik arrezko dugu. Gainean. Kanpora. Eta Usuek Arraskok bigarrenare kanpora. Eta kontraerasoa iparraldeko neskentzat. Eta txapel polita lortu du. Txapel polita, Txapel polita lortu du Nora Izpuruak. Eta bikoa... Ezkerreko eskuarekin. Laurdena bukatzeko edo ez. Ikusiko dugu. 7 segunda falta dira. 6, 5. Lau. Morgan Dubostek baloia eskuetan. Eta saiakera urrutirik. Eta Bazterra onkitzen du Saskiaren. Hortan utz. Bi lehen laurden horiek. Julen, 29 iparjaldeko selekzioaren zat. Eta ogoi azpeitiaren zat. Iraurgikoen zat. Zer gaiten aldugu momentukotz? Bi partai berdintxoak izan dira. Azkar hasi dira beti iparraldeko jokalariak eta gero bukaeran azpeitiarrek berriz dira partidara, berriz Saski batzu sartu dituzte, beraz ez dakit zer pentsa, behatzi puntu dira eta badakigu behatzi puntu biziki guti dela ere Saski baloian eta biziki fite ere berriz partidan txartzen aldirela, beraz ikusiko,
Bai, aipatu ditugu, 3 puntuetan saiakera asko lortu dituztela Azpeitiarrek, saiakerak bai, baina txaski gutxi, 2 lortu dituzte mementuz, eta 9 puntuko tartea erreski betetzen da 3 puntu egin, 3 saskiratzerekin, 3 saskiratzerekin, eta ara, berdinketan lirateke Azpeitiarrak ikusten ditugu errepikapen batzuk, bigarren laurdeneko errepikapen batzukan artean. Aipatzen aldugu agian erdiko utxartean gareno, gautxoen banda badugula Mendeala kiroldegian publikoa eta grada animatzen, Peiroradeko banda, eta gaualdia bukatzeko gero Garazialdeko eta Donapaleo aldeko Pikios deitutako txaranga batek emango digula kontzertutxo txiki bat. D'abord, le duo Kevin Joseph, Milo Joseph de Saint-Jean-de-Luz. Et en deuxième concurrent pour cette finale, Yoshua Chundi et Aitor Rodriguez de l'équipe de Añorga. Donc si les deux équipes vous Eta erdiko utxartearen garaian ukango dugu antolatzaileen konkurtsoaren finala. Beraz, hemen kanaldu den zuzenean izan aitzin, klasifikazio fase bat izan da. Zeren egia ezan Euskal Stargame hau, Euskal Stargame honetan badira 2 partidan, esken partida eta mutikoen partida, baina badira hainbat konkurtso gaualdian zehar. Eta izango da, lehen finala hau izango da antolatzaileen konkurtsoaren finala, beraz antolatzailea Saskibaloian da pixkat jokoa zuzentzea ejola duen jokalaria, da usu taldean dagoen txikiena. Antolatzailea hau da, basea ere deitzen zaio, eta ibilbide txiki bat antolatu dugu, antolatzaileen teknika testatzeko, challengeatzeko, eta hemen ukango dugu bi antolatzaile klasifikazioetatik atera diren, 2 antolatzaile oberenen finala, oberenen arteko finala. j'ai la première équipe qui est en place. Eta agian estatistika batzuk aipatzen alditugu. Boza alduta jokatze honin zabalduko alea, baina literal zabaldu. Zer egiten aldugu adibidez, iparraldeko selekzioak 130 lortzen dura 3 puntuetan, eta 120 jaurtik eta normaletan, ez, Irukoetan 120 hori portzentai bizikiona da. Eta tiroetan 130 hori aldiz hobetzekoa da. Ez da batere ona. Saiatzen naiz bilatzen nor izan den markatzaile oberena iparraldeko selekzioa. Hemen. Lili Diazmur, ostion aipatzen genuen Angeluko jokalaria 2 lortu dituena, eta berak 12 puntu lortu ditu lehen 2 laurdenetan. Eta ondotik... Estel Mezenaf, 6 punturekin. Ondotik, aipaken ezake Estel Mezenaf, lehen laurdenean agerian eman den pivotea, hile horia, 6 punturekin. Eta iraurgiren eskutik, zer aipatzen aldugu, puntu gutxiago izan direla, Miran Iturzaetak 6 puntu lortu dituela, eta gero Ada de la Quintanak eta Irati Azkoitiak 5 puntu bakoitz. Eta irukoetan 116. Ageri da egeboteetan ere ajunt dominatuak direla iraurgiko jokalariak, zeren iparjaldekoek adibidez 15 egebote lortu dituzte defentsan eta 13 erasoan, eta iraurgik bakarrik 3 erasoan eta 7 egebote defentsan, beraz. Desberdintasuna abisala da ez, Julen? Eta abisala da, eta hori ageri da fisikoki gaindituak direla Azpeitiarrak. Baina kapokaldean ere, 2 aldiz 3 puntukoa saiatu dute, eta bakarrik 2 sartu dituzte, 16 egiten zaie, beraz porzentai askitxarra momentukoz, baina ikustean la ere parametro hori ere erabakigarri izan daitekela bigarren
Eta gainera, defentsan ikusten dute estatistika batzuk, baina adibidez txapeletan talde bakoitzak 4 txapel lortu ditu, ez barkatu iparraldekoek 4 txapel lortu dituzte eta Azpeitiarrek 3, eta lapurretetan talde bakoitzak 4 bailo laportu dizkio beste taldeari lehen bila ordenetan, beraz defentsa aldetik estatistikak nahiko orekatuak dira, ez? Nahiko orekatuak dira. Gero Azpeitiarrek defentsa azkartu dute, hastapenean pixka bat hasi dira. Ezakiten sobera nola aritu, ondiago zen ekiparen aurka, baina azkenean defentsa tinkatu dute gehiago eta ez da emaitza horiek hor ditugu. Bai. Eta ikusten ditugu jortik eta libreetan ere portzentaiak oso bajuak direla. Ikusten da adibidez iparraldeko selekzioaren aldetik, jortik eta libreetan 45 lortu dela. Normalki profesionalek 90 arribatzera lortzen dira, eta hemen 45 gira bakarrik. Eta iraurgikoen nesken aldetik, berdin, jortik eta libreen portzentaia ahunt basuagoa da, 25 gira. Hori ez da normala. Hori ez da normala, eta hori ere, partida bat entzate bera gerria da, parametro importante bada, partida baten irabazteko, jortik eta librek, denek badakigu sartu berdira, barnenan ezari berdira, zageriko hori zuzenuko dutenek. Eta ikusi dugu. Aitor Martinezek lortu duela antolatzaileen konkurtsoaren erditik. Bai, kantxa erditik, saskiratze bat lortzen. Zorgari zen, Doni Maneloitzuneko bikotea. Bai, Añorgako bikote baten aurka, Añorgako taldea ondotik iparraldeko mutilen selekzioaren aurka arituko zaigu. Eta saria beraz, Añorgako bikotearentzat. Julien Dugin, Azparneko klubaren... Azparneko taldearen lehendakariak emaiten dio. Ez dira deusentzat etorri, ez dira esku txik itzuliko etxera Añorgatarrak. Haien partida ez da oraindik ez da hasi, eta jadanik sari batzuekin sartuko dira etxera. Hori da, Azparnera ditekotan, bederen ez dira deusentako etorri. Bueltatuko dira berriz Azparnera, opariekin sartzen balin badira aldi guztiz. Eta ipatzen baitu zuhere badela, sehidetza Azparne eta Azpeitiaren artean, nik badut horretzapena, patxi idura gaztek dinelaik izan ginen Azpeitiara aritzera. Bai, egin nuen street basket konkurtso txiki bat, Azpeitiko kaleetan. Horretzapen politak. Eta hor, deskubritu ginuen ere zer zen egoaldeko jokalarien fisikotasuna. Egia horretzen izan. Aurtipiak ginen, 10 bat urterekin, eta haiek jadanik joko fisiko batekin. Eta hemen bigarren konkurtso bat ukanen dugu, bigarren denboraldia hasi aurretik. Izango da kantxaren erditiko jaurtiketa saiakera. Beraz, Azparneko mendeala kiroldegian dagoen publikoak aukera badu txartel bat erosteko 3 eurotan, eta saiatzen aldu jaurtiketa bat botatzen kantxa erditik. Skipiren aldia da, bai. Skipiren aldia. Aipatzen aldugu ere, Julen, zer den Euskal Stargamen helburua, zeren egia da 4 urte dituen gertakari bat dela. Baina, jadanik beste tokietan existitzen den gertakari bat da, Landesetan bada All-Star Game bat, Dordoina aldean badago bat, Gironde aldean badago bat, pixkat toki bakoitzak badu berea. Baina Euskal Herrian etzen Euskal Star Gamik, eta duela 4 urte, Azparneko taldeak erabaki zuen sortzea gertakari hori. Lehen urteetan etzen erretsi izan, zeren Covid garaia zen, 2021 batean. Baina helburua hori zen, lehen helburua hori zen, egia ezan, lehen helburua zen lehiaketetatik kanpo, saskibaloi gertakari bat sortzea, zeren egia ezan, iparraldeko saskibaloi jokalari guztiak, elkar kurutzatzen dira, baina bakarrik partiden denboran bakarrik lehiaketa ispiritu horretan. Eta lehiaketa ispiritu horretatik kanpo ez zegoen saskibaloi gertakaririk iparraldean. Eta beraz hori izan zen lehen xedea, Euskal saskibaloia biltzeko gaualdi bat,
piskat lagun partida giro batean. Eta aurten Euskal Star Gamea zinez eskualduna egin dugu, zinez mugaren bi aldetakoa, hegoaldeko taldeak gonbidatuz. Hori garen nuen lehen 3 urteak izan ziren iparaldeko jokalarien bi selekzionakako arteko partida bat, barnekalekoak kostalekoen aurka, eta urtean muga ez gaindiko edo Euskal Herri bederen mailako, lehen aldiz Euskal Herri mailako All-Star Gamea badugu beraz azparnen. Hori ere plazera egiten du, ez dugu betu gure usaik ere egoaleko jendea edo egoaleko jokalariak rezibitzea iparaldera, eta horako harremanak ere sustatzea importantea da. Bai, hori zen formula aldaketaren xedea azken finean, zen zubiak eraikitzea ere Euskal Herritar saskibaloi jokalarien artean, zeren egia ezan. Ez dago harremanik iparaldeko eta egoaldeko saskibaloi jokalarien artean, eskualdunen artean, ez dago zubirik, ez da existitzen. Etako batea harremanik eta bada ez ezagutza handi bat ere, horretan ez nire saskibalen ari nintzelarik, gu biharren horuntz ere soiten gintuen gauzak, profesionaletan paue zen garaian ari lehen mailan, Frantzia estatuko lehen mailan, eta jakinez azkenan egoalean, eskualegian ere, hainbat talde profesional bat direla, eta ere amator mailan, kriston maila bat dela. Beraz, horre pixka bat gure fokua aldatzeko helburua edo erronka bada bederen Euskal Star Game horrekin, eta... Bai, jaiten alda Espainia mailan, estatu mailan, haien aldetik Madriden, Bartzelonan eta maila oso ona badela, baina eskoalegian ere, egoaldean, Gipuzko, Bizkaian, Nafarroan eta Araban, kriston maila badagola ere saskibaloian, eta gainera badugu Baskonia, badugu Baskoniaren taldea, talde profesionala, beti goi mailan dagoena, Europan. Bilboko taldea ere uste lehen mailan dela. Garai batez bazen ere Donostiko Lagunaro taldea ere, ez dakite oraindik lehen mailan ari denek, ez dut uste. Baina bai. Badira talde profesional edo semi-profesional, erdi profesional asko egoaldean. Ipar eskoalegian, baina askoz gehiago bederen. Ipar eskoalegian aipatzen aldugu eta honea pasatzen aldin baet. Eta entzunen dugu Aitziber Besga. Beti bezaldeko. Bai. Erdikui ez. Bale? Zeba, honek hau ingo, hemen fijako ye, moztu. Beti bezaldekoi. Beti bezaldekoi, pasatzeunak bezaldekoi. Jazta. Bueno, bestalde egunen, pase, eta honek egitea. Baina pase, sistemak zuzentzen ari dira. Gauza teknikoak, ezinez dira xehetasunak, saskibaloilariak ez direnek ulertzen ez dituztenak. Aitziber Besga ez dugu aipatu, baina bigarren taldearen entrenatzailea, iraurgiren lehen taldean aritu izan da, iraurgiren emazten lehen taldean, eta iraurgiren emazten lehen taldea, Espainiako bigarren mailan ari da, ere, beraz, nahiko talde erdi profesionala da. Eta Aitziber Besgak bigarren taldearen entrenatzaile kargua hartu zuen orain dela urte batzuk. Bai, hasei. Eskutik eskura, blokeo, jokatzen hastea, bai, hau hemen gelditzea, bestaldeko pivotai. Partida berriz hasiko da. Iparaldeko selekzioko neskak jadanik kantsa gainean daude. Eta bigarren zatia hasteak dugu. Eta zogoita bederatzi Ipar Eskolegiko selekzioaren zat. Eta hogoi, iraurgiko taldearen zat. Eta Ipar Eskolegiko bostekoa ez da aldatzen. Joana Nortier, Lili Diaz-Mur, Anne Peña, Estel Mesenav eta Morgan Dubost. Hau da Iparaldekoen bostekoa. Eta azpintzaretzat, Nerea Amiano, Ursue Carrasco, Miren Iturza eta Nerea Amiano errandut, Irati Azkoitia eta Naroa Badiola. Eta pase polita, gutxiz neskaz egin du. Teknika polita zen, estrategia polita gerizen landua izan zela. Pase luze hori hor, defentsaren gainetik. Eta berriz ere pase polita bajura, Anne Peñaren zat. Bataila baloiaren posesioa aukateko, Morgan Dubostek iruko saiakera, iskinetik eta ez kanpora. Eta bai, arbitroak berriz ere 24 segunduak,
24 segundu baino gehiago iraundu Iparraldeko selekzioaren erasoak, eta beraz baloia Azpeitiarrei itzulia izanen zaie. Eskue Carrascok Azpeitiako antolatzaileak du baloia eskuetan. Defentsa polita, defentsa azkarra Iparraldeko nesken partetik. Bai, baloiaren zirkulazioa zaila egiten zaie iraugiko neskei. Defentsa polita, berriz ere. 5 segundu. Bai, bortxatua zen hor. Bortxatua zen, bai. Erasoa bukatu horretik saiakera bat egitea. Pase luzea. Eta Azpeitiarrek baloia berreskuratzen dute. Eraso antolatua aldiuntan Azpeitiarrentzat. Josué Carrascok baloia bajura, berriz kanpora ateratzen. Iturtzetarentzat. Iturtzeta beti, eta... Eta txapela, tapoia. Tapoia Estel Mezonabek. Partetik. Uste dut untsa ikasi duela tapoiaren zientzia Estel Mezonabek. Ukandu denbora, bere kajera luzearen denboran, zientzia hori ikasteko. Eta orain berak saiakera, baina ez, labur geratu zaio. Eta Josué Carrascok beti balona eskuetan, bere urratxetan galdu da, baina baloia salbatu dute. Eta kontraeraso erretxa orain, eta saiakera komplikatua. Hori, normaliki ez da izu, Patxi. Ez da izu. Olako eskaini bat utxe egitea. Eta bai, baina jebotea ez da utzi behar. Alne Peñak balona rekuperatu du, eta segidan galdu, dutetzetan bazera falta bat alere. Bazen falta txiki bat, bai. Eta ageri da, Lili Diazmurrek aipatzen dio epaileari, ikusten duzu zuen telebistan. Baloia Josué Carrascorentzat, Iraurgitarrentzat. Badiola. Eta baloia eskaini dio Iparraldeko selekzioari, eta orain kontraerasoa perdeentzat. Ane Peñak zolako majan, eta falta argia zen. Usiko dugu errepikapenan. Saiakera jaurtiketa saiatu duela, eta eskua jo dioela. Bim. Baloia onkidu alere, etzen hain argi, ikusten honen. Etzen hain argi, zela. Bai, zeren ejan behar da, esplikatuko diegu ikusentzulei, baina saski baloian, txapel bat edo tapoi bat lortu nahi baduzu, nahi baita saiakera bat blokatu nahi balin baduzu. Baloia unkitu behar duzula, ez duzula izu erasotzailearen eskua edo besoa unkitzea, edo gorputza. Esu horretan, falta bat istukatua zanen baitza zuzure kontra. Eta hor, Ane Peñak bi jaurtiketa libre ukan ditu, baina uste dut biak utxe egin dituela. Goita bederatzi, ogoi beti bederatzi puntuko abantaila Iparraldeko selekzioaren zat. Miratia eskuetak du balona eskuetan. Nerea Miano. Labur geratu zaio. Estel Mezonabek perdeen kontra erasoa. Lili Diazmur salu bestaldera. Eta hori ere berdin. Ez da izu. Holako eskaintzak utxe egitea. Eta Peroradeko banda berriz pizten zaigu. Iraurgitarrek baloia eskuratzen duten denboran. Eta falta argia. Estel Mezonabek barkamenak eskatzen dizu. Falta argia, baina falta estrategikoa. Kontra erasoa abiatu baitzen eta moztu du segidan. Horre esperientzia nabari da. Nerea Mianok onartu du barre eginez, bazakien falta estrategikoa zera. Ane Peñak defentsa orain. Eta iruko saiakera. Miren, zaitaren parketik beren kanpora. Eta berriz ere txapela, eta hau bai garbia zela. Usiko du errepikapenean, hop, baloia, pif, baloia bakarrik onkidu. Zolako sakea Iparraldeko selekzioaren zat, baloia Estel Mezonabek, eta bai, ibilbidea, etorbidea ideki zaio. Baina Azpeitiarrek falta egin, uste dut Josué Carrascok antolatzaileak duela falta egin, eta bitiro Estel Mezonabentzat. Eta aldaketa, Irati Mendizabal sartuko da Iraurgiko neskentzat, eta Nerea Mianok bere tokia utziko dio kantxan, eta Iparraldekoek ere aprobetsatuko dute
ordezkapen batzuk egiteko. Jade Zorz sartuko da Ane Peñaren ordez. Eta Lili Diazmur sartuko da Joana Nortier, Bilboajaren ordez. Jade Zorz eta Ane Peña beraz Endaiako bi pivotak dira, kamer dute pivot base azkar bat Endaiak. Bai, aipatzen alda Endaian esketan zen, ibilbide biziki polita egin dute azken urteotan. Departamendu mailan ziren, gero lortu zuten Akitania berri mailara igotzea, beraz Nubel Akiten eskualde mailara. Eta EG3, beraz, maila apelenean, EG2 eta gero EG1 igo ziren segituan, beraz, bi igoera lortu zuten segituan, Valentia polita Endaiaren eskutik, eta biztan da, eta berriz falta bat Bajaldeko neskentzat, Morgan Dubosten eskutik. Eta biztan da, horako maila batean jokatu nahi baduzu, bortxatuaz dira, pixkat talentu kanpotiarrak edo eskualdeko edo eskualdeak, bai. Hori da. Baloia Irati Mendizabalen eskuetan, Jade Zorzek defenditurik, kasik galtzen dute azpeitiarrek. Eta erasoan, segundu gutxi geratzen zaizkie beltz eta gorriei, jortiketa bat saiatu beharko dute, eta urratxak. 30 eta 20. 11 puntuko aitzina dute Iparraldeko neskek. Eta bigarren zati astapen hori, aski... Defentsa gaine hartu du, erasoaren gainean, hori segur da. Eta Jade Zorzek bere altuerarekin, bere izariarekin, bere metro eta largoita batarekin. Biko erretxa lortu du Jade Zorzek, mugimendu polit batekin ikusten dugu errepikapena. Finta, itzulikatzea eta biko erretxa eskuinarekin. Eta baloia galtzen dute iraurgitarrek, bai, aipatzen ginoen nahiko defentsiboa izan zela bigarren zati honen hasiera. Egia da, 33 eta 20 olako puntu hain gutxi markatzea, ez dakit, 25 minutaz, ez dela ohikoa. Bai, aipatzen ginoen lagun partida bat zela, baina bada zerbait jokoan, azpeitiarrentzat ez da deus, Iparraldeko jokalari oberenen selekzio baten aurka jokatzea, eta Iparraldeko selekzioek nahi dute probatu, etxean, garaile ateratzen aldirela. Erten den bezala, etxaitzinean, sakurtzarra beti nagusi. Hori bire patxi. Eta Jade Zorzek orain berriz biko saiakera, baina huts egin du aldiuntan, eta errebotea azpeitiarrentzat, iraurgiko neskentzat. Usue Carrascok baloia erasora eramaiten du. Iduridu baloiarekin, baloia beroa zela eta utzi nahi zuela baloia. Eta orain bai biko erretxa. Erasoan. Ari zaizkie airatzen Iparraldeko neskak, 15 puntuko aitzina dute orain, eta berriz ere baloi bat galtzen. Agian utxarte bat hartu beharko lukete iraurgiko neskek hor. Iruko saiakera Morgan Dubosten eskutik, eta ez urazpikontzia berriz ere. Baina baloia lapurtzen du. Ea bigarren saiakera hartzen ausartuko den ez. Berriz ere errebotea, erritmoa altua da, geri dira jokalariak ahoa zabalik, izerdia botatzen. Eta aldaketak izan dira Fidesko. Irukoa... Ez, hau ez. Errebotera ez dira abian, azpitiarrak, Eta Iparraldekoek aprobetsatzen dute, kontraerasoan joateko, eta bai, utxartea. Utxartea beharrezkoa zuten, iraurgiko neskeek. Sur le score de 35 à 20. Ogoita bost Iparraldeko selekzioarentzat eta ogoi jorgarentzat. Tartea onditu da, alere bien artean. Nahiz eta azkenean saskiratzen guti izan, Bai. Bigarren zati astapen hortan. Geran akats asko izan da, saskiratzen guti baina akats asko. Justut iraurgiko nesken eskutik.
baloi asko galdu dituzte eta hor agari zen azkenekin zen eta entzungo dugu iparraldeko selekzioaren nesken trebatzailea Sébastien Delpech. Après on peut attaquer sur un deuxième ou un troisième mouvement, on a le temps. Carré, ça se prête à ça. D'accord? Si on peut jouer vite, on joue vite. C'est bien quand on court, on sera pas plus fatigué à la fin. Elles en ont plus sous le capot. Nous, on a besoin de courir. Ne refusez pas les tirs ouverts. On a assez d'avance pour les prendre. D'accord, c'est bien. Allez, encore, 3 minutes là. Egia ezan, gehiago goresunak berzituzten, zeren zati edera egin dute. Eta Itziber Besgak zer dio. Ez dut arrasu lehtu, berantan joatu gira ere utxartean. 3 minutu gelitzen dira, 3. laurden zati hortan. Eta 35 iparlekoentzat, 20 egoaleko taldearentzat. Eta baloia iraugiko neskentzat. Aldaketa editzekin, Aldaketa asko bai behar zuten. Akituak ziren, nekatuak ziren iraugiko neskak. Eta berriz ere kantsa osoko defentsa, iparraldeko selekzioaren eskutik, baina erreski hautsi egin du Ada dela Kitana antolatzaileak. Eta baloia kasik galdu egin du, baina berriz ere rekuperatzen dute iraugiko neskak eta bai, falta agia. Falta agia, niniz konbentzitua, falta izan denik. Zira konbentzitua? Dutzetzat, untsa... Kusiko dugu errepikapenean. Posizioan jarri zuela Zurzek. Ez dakit, hankarekin mugimendutxo bat egiten duela iduritzen zaut, baina ez dakit errepikapena ikusiko dugunez, bai, hor da. Bai, azken momentuan mugitzen da hankarekin. Azteko, Ada dela Quintanaren zat, bi jortik eta libre. Dela kapoan, Usegi. Eta bilarrena ere, jandugu, erabakik ere izan zirela, garteketa libreak eta azpitarrek ez dute zuzen du momentukotz. Aipatu dugu, jortiketa libreeten egeusitze portzentaia oso bajua zela lehen zatian. Uniko 25 uste dut. 25 zela, bai. Eta hor, berriz ere, bi jortiketa libre bidean uzten dituzte iraurgitarrek. Eta berriz eta beste diukango dituzte. Irati Mendizabalda aldi honetan. Bai, partida astapenean egia ezan iraurgiko neskek falta askoz gehiago egiten zituzten iparraldeko selekzioa baino, baina hor, falten kopurua orekatu eginda, eta orain iparraldeko selekzioa ditu falta gehiago egiten. Eta horrek, jortiketa libre batzuk eskaintzen dizkio iraurgiko taldeari, eta hainbeste hurbiltzeko aukera ere. Eta biak errefustu ditu. Eta biak bajura, bai, 37 eta 20. Bai, iduritzen zautan bai, petxo bat bazela emaitzan, 36 eta 21, hori da emaitza ona. Eta... Mozatzuk beti errebotean, berriro ere. Galintak dira, barnean, azpitiarrak. Zeriagatik batez ere. Bai, ikusi dugu bere Joanan Ortiek bere tokia egin duela. Eta saskiratzea idekia zuen, baina nutxe egin du. Lehen joketik eta librea utxe egiten untzatzuk zek, biharren auketa. Ezbateri bauna eskuetan, Ada dela Quintana, antolatzailea, Irati Azkoitiaren zat. Eta bipundu azkoitiaren 24 eta 18. Iparlekoek eskuetan dute eta berriz ere, hori dute pundu azkarra. Bai, uste dut, badugula begi kliska bat hor partidaren jokalari oberena hautatzeko,
Zeren badakizue saskibaloi partidak eta gero beti jokalari hoberena hautatzen dela. MVP delakoa. MVP, Most Valuable Player. Eta hemen ere Euskal Star Gamean Ameriketan bezala egiteko, guk ere jokalari hoberena saristatuko dugu. Eta hor, egia da, lehen zartiari ipatu duzun bezala egiten, Jatzorz, Kriston Xantierra egiten ari dela, Kriston Lana egiten ari dela saskiazpian, beraz, nik pieza bat emango nuke Jatzorzen gainean partidako jokalari hoberenaren saria lortzeko. Hogere, usteango falta, Pusi zuentzak eutek gorputza, baina berantegi jarri dira parean, eta beraz, milortek eta librea da dela Quintana, Spritjako antolatzailearen zat. Eta bigarrena ere, Wagnera sartzen du, 26, 29, baina badirudi... Bai, petxo batzu badirela emaitzan, Petxo batzu badirela emaitzan. Hasteko Espitiarri berriz, partida lotzen dira. Baina hor ere, hirugarren aliz segidan, Jatzorz marraren, jortiketa libren marraren gainean. Dugu, Espitiarren, bosgarren, faltaren zen. Bai. Biderkatzen ari dira faltak, bi aldetarik. Lehen saiakera Bajura, garbia. Eta bigarrena ere, eta aldaketak. Nerea Amiano sartuko da kantsa gainera, eta Irati Mendizabalek bere tokia utziko dio, iraurgiko nesken partetik. Eta berriz ere, defentsa oso altua, iparraldeko nesken partez. Eta partida osoan erola giltuko direla. Partida osoan, fisiko gehiago badute, bizikoagoak dira, altuagoak dira, iparraldeko neskak. Hirukoa. Eta santza gutxirekin kanpora. Bataila polita hor antolatzaileen artean. Joanan Hortiek pase polita Jatzorzi saskiazpira. Eta saskiratzea, Bajura, Jatzorzek, zelana egiten duen saskiazpian. Bere metro eta 81 gaina hartzen du iraurgiko defentsan. Usten dugu repikapena. Pauso bat atzera. Eta berriz ere falta. Minuta bat eskaz da hirugarren laurdena bukatzeko. Eta bosgarren falta. Bai. Lau, amak, hiru, amazazpi puntuko desberdintasuna lortu dute iparjaldekoek. Hemen sortzi orain jortiketa libre honekin. Erraiten alda, jadanik partida jokatua dela, trinkatua dela, Julen, edo... Ez du maite hori gaita, saskibaloian gauzak bizkifutza latzen dira, baina ere hor partidak dira bideo argi bat hartu du. Dernière minute de jeu, le score est de 44-26 pour Iparraldé. Vos encouragements pour l'équipe d'Iraurgi qui est menée 44-26. Allez, on les encourage. Bai, eta baloia galdu du... Biren iturza eta eskoltak. Ageri da, ipatu dugu lehen zati guztian fisikotasun asko sartu zutela iparjaldeko neskek, eta orain pagatzen dute iraurgiko neskek. Hori da, ufutan irugarren zatian da, irugarren lauzen zatian jokatzen da partida. Bai, iruko saekera, eta berriz ere bere partidako irugarren edo laugarrena du. Ahigarria, ze zuzentasuna, ze egeusitze portzentaia duen Angeluko eskoltak. Kontra erasoan orain perdeentzat. Eta bikoa. Bai, airatzen ari zaizkigu iparjaldeko neskak. 14 segunda, hirugarren zatia, hirugarren laurdena bukatzeko. Azken baloia iraurgiko neskentzat. Saiakera, baina ez, egebotea perdeentzat eta hortan utz.
Hirugarren laurdena hortan bukatuko dugu, zaila izan da hirugarren laurden hau iraugiko neskentzat eta Iparraldeko neskak airatu egin dira, Julen? Oso zaila izan da, alta zatiaren astapenean pixka bat berritxu egotzen edo bederen saskiratze guki izan zen eta azkenean fisikoak egin hartu du eta Iparraldekoek deja zurzen bitartez batez ere tartea edo handitu dute desberritasuna. Le règlement au moment voulu. Mais je profite de la fin du troisième. Gutzi jaulako. Osa, hemen izate pase batzuk ematen, indarri gabe. Entzuten dugu, aizi behar meska. Tipi, balentekena harri Ritmo hortai amita hartin. Gauza ez dira, pase ez da dauko, trote guztiela hartu da karazti ez da. Ok, c'est bien, restez concentrés là-dessus. Faites-vous plaisir sur les tirs ouverts. Ok, faites-vous plaisir sur les tirs ouverts. Par contre, on continue à défendre fort. Ça, c'est important. Sinon, on n'a pas de rythme de notre côté. On reste à ce rythme-là et on change, on cherche le jeu grand. On se rappelle les priorités ici. D'abord pour moi, après pour elle, après pour les petites sur le renversement. Est-ce qu'on est bon là-dessus? Allez, gaz! Ritmoa eskatzen du Delpes entrenatzaileak. Eta ikusten duzue, mendeala Zolan, Añorgako mutilen taldea hurbiltzen ari zaigula, urdinez. Eta ikusi zazpetiarek zafraldiak zenuten. Zafraldiz, baina. Hene ustez, hor hasten dira, konzentrazio fasean, sortuko dira Añorgako jokalariak. Beroketa hasiko dute egoki kiroldegian ondoan. Zeko partida ez da fini, Ez da bukatua. Zazpetiarek badute oino hainiz gauza erreiteko edo erakusteko. Uste dintugu errepikapen batzuk hor kontra eraso polita eskuinaz. Eta pase zabalak ere kontra erasoan beti. Eta pase polita ere. Bai, eskertzekoak dira, iraugiko neskak eta Añorgako mutilak. Elgarrekin etorri dira autobus batean mugaren bestaldetik eta haiek onartu dute luzatu genien gonbidapena. Lehenak izan dira formula berri honen onartzen. Eta espero ez azkenak. Espero ez azkenak, ez? Kantxara itzul gaitezen orain, 29 Iparraldeko nesken selekzioaren alde eta 26 iraugiko nesken alde. Eta lehen txistukaldia. Bai, alboko osakea berriz jokatu behar izan dute. Eta hiruko saiakera Estel Mezona bentzat. Nahiko naturala gertzen zaio, eta biko erretxa ere Ane Peñarentzat. Bai, aipatzen nuen Estel Mezona, normalki altuera edo izari horretako jokalariek ez dute hain naturala tiro bat jortitzea hirupundutan, eta beretzat biziki naturala iduritzen da. Eta step back delakoa, atzerako pausua. Hirupunduko saiakera, baina jebotea beltz eta gojien alde. Pixka bat zeltasunetan ezagri da eta beraz bortzatu du bere tiroa. Saiakera komplikatuak hartzen dituzte iraurgitarrek. Estel Mezonabek baloia azpian. Ane Peñak saiakera jaurtiketa libreen majaren ondoan, baina ez utsegin du. Eta eraso antolatua. Hiruko saiakera kanpora. Eta kontraerasoa beti ere Iparraldeko nesken selekzioarentzat eta aldiuntan Ane Peñak, endaiarrak, biko erretxa ikusten dugu errepikapena. Bai. Zezelariko Ane Peña hor da. Prezeski. Endaiako pivoteak presente. Hortengo hortar gamean. Bata edo bestea beti hor dira. Eta biko erretxa ere, erantzuna iharlostea iraurgiko Nerea Amiano egal pivotearen eskutik.
baloia iskinean ipajaldeko selekzioaren zat, eta baloia kanpora. Kanpora, baina baloia txikiko dute perdeek. 15 puntuko aldea dago bi taldeen artean. Bai, 15 puntu ez da inbeste, mutilen partiden batean adibidez nahiko egeski ahapatzen alden tarte bat da, baina egia da kantsa gainean edo kantsa ondoan dugun sentsazioa julen da talde bat badela askoz gorago, ez da baino ez? Nagusitzen dena, ez da baino, naiz eta azpiteak ere jekitzen diren, pixkanaka. Jortik eta egetxa, baina ez kanpora, Morgan Dubostek kontra eraso eramaiten, Anepeñari egalean baloia, baina Anepenak galtzen du baloia, eta baloia behiz ere iraurkita jentzat. Eta baloia batxe dute behiro. Bai, eta ez, aipatu dut 15 puntuko aldea zela, baina 25 puntuko aldea usten dut, beraz, ez da gauza bera, ez da gauza bera. Jortik eta libreak Joana Nortie jokalariaren zat. Joana Nortie, aipatu dugu Endaiako taldea, aipatu dugu Angelukoa, aipatzen dugu pixka bat Azpajnekoa. Joana Nortie Azpajnen hasi zen saskibaloian, eta ahemanak onak direnez Azpajneko nesken taldea eta Angeluko nesken taldearen artean, Joana Nortie bere formakuntza Angelura joan zen bukatzera, eta Angelu maila asko zobean ari denez, han bukatu zuen bere formakuntza, eta orain, lehen taldearekin partida batzuk egiten ari da Angelun beraz, Joana Nortie, eta hor ikusten dugu Eskual Star Gamean, ipajaldeko neska oberenen selekzioan. Bai, badela ikarekiko maila ere, azpimarratzeko da, Bai. Gazteak dira, Angelun ari dira hainitz, jakinez Angeluko lehen ekipa ere maila aski altuan dela. Bai, Angelu jautsi zen ahazoin finantziaren zat, ahazoin administratiboen zat, ikusten dugu errepikapena hor kontra erasoa berdeen zat. Bai, Angelu jautsi zen ari zen nazional mailan, gero jautsi zen Akitania berriko mailara, maila apalenera, eta orain bere abentura, bere odisea izango da, bere maila berreskuratzea, emeki, mailaz maila, igoera eta igoera ondotik. Beharko du bere lekua berreskuratu. Eta betez ere tokiko gazteak hori da. Dukaraziz ere eta hori da formakuntzan balio eginez. Bai. Eta errebotea Estel Mezonabek bere tokia egin du saskiazpian, baina saskiratzea huts egin du. Anepeña, Estel Mezonabentzat eta... Dudatu du iruko saiakera egiten, baina ez. Errebotea iraurkiko neskentzat, baina baloia galdu dute, Morgan Dubostek lapurtu du baloia. Pasea Estel Mezonabi eta Estel Mezonabek espaldarekin. Falta galegin du. Falta eskatu dio epaileari, bai. Eta orain kesatzen zen. Ez da bortxaz Euskal Stargame baten giroa, baina... Baina urketako karaktera da hori. Joana Nortiek, alboko sakea ipajaldeko selekzioaren zat. Baloia Anepeñari eta iskinean. Iruko saiakera ez, kanpora. Aldadelak itanak du baloia eskuetan. Nire Amian horrentzat. Saiakera komplikatua. Komplikatu egia. Anepeña bat duzularik parean. Metro bat eta 80 duzularik parean. Ez da erretz olako tiro bat saiatzea. Eta ze mugimendu polita Joana Nortieren eskutik. Uf! Ez dakit nola ditu, itzuli bat eman dio bere gorputzari eta eskuinaz gero Angelu itxi batean lortu du saskiratzea lortzea. Joana Norti bat, dituko dugu. Joana Norti bat dituko dugu. Hola egiten da, mugimenduat asmatzen duzularik, zure izena baiten diozu mugimendu hori. Eta iruko saiakera bajura bai. Nerea Amia horrentzat. Irugarrena, partiaren irugarrena. Irugarrena bai. Usten dira, ipajaldekoek blokeoak egiten dituzte biziki gora kantxan. Eta blokeo horiekin sufritzen dute
iraurgiko neskek, eta bi jokalarik defentsatu dute ez den mozen gainean, eta horrein Ane Peña jokalarik diko etxa, bai. Nola egiten da inglesez, teardrop delako bat, Ane Peñak, eskuinaz. Dugu errepikapena hor, eskuinaz. Bai, 57 iparraldeko nesken selekzioaren zat, eta 30 iraurgiko nesken zat, eta ordezkapen asko talde guztia, basikoki, talde guztia aldatzen du iparraldeko nesken etrandatzeileak. Bosteko oso aldatzen du, 5 minutu falta dira partida bukatzeko, 24 puntuko tartea dago bi taldeen artean. Eta iraurgin Irati Mendizabal urbiltzen zaigu kantsa gainera, nirea Amianoren ordez. Baloia berriz ere iraurgiko neskentzat. Erraskatu eskoetan eta irukoa... Pastejean. Ikusten da, ostatu ondoan jendea bildu dela Mendeala kilometro. Gerozta gehiago iritzitzat. Gerozta gehiago, Mendeala betetzea lortu dugu. Baloia jaurtik eta majaren ondoan iparraldeko selekzioaren zat, Ane Peñak orain. Ez da Ane Peña hori atera da. Ez da Ane Peña atera da. Bai, Joana Nortiezen, barkatu. Hori da. Eta azpetiarrik falta egin dute, beraz. Iparraldeko selekzioak baloia berreskuratzen du Saskiaren azpian. Pase polita lortu zuen Joana Nortiek. Jat Zorz atseman zuen Saski azpian, baina ez. Baloia eskapatu egin zaie iparraldeko neskei. Pase polita Usuek Erraskoren eskutik. Eta entzuten dira, estrategiak plantan ezartzen, bitaldeen eskutik. Jat Zorzek saiatzen du, bajura, ez baina bai, urratxak. Ez du ulertzen. Ez. Lagun partida batean ere gaitzitzeko materia bada, Edozein partidatan, Edozein partidatan. Eniz komentzikoa, Egia du, ustez arrazoin du Jat Zorzek. Bertatzen dut ere. Urtean, igualikoak dute baloia. Usuik Errasko antolatzailea da. Ada dela Quintana. Eta pase polita. Pase... Ai. Ez dute eskubiderik. Daude. Eta biko erretxa Jat Zorzen zat. Bai, kasik Joana Nortie bat lortu digu hor. Igez murrek. Kasiko du errepikapena. Finta edera egin zuen. Iraurgiekoak sinetsi zion, baina ez. Baloia iraurgiko neskentzat eta galtzen dute Jat Zorzek. Lapurreta. Defentsan denetan Zorz. Baina galtzen dute iparraldeko neskek. 3 minutu eta 32 falta dira partida bukatzeko. Horretarazten dizuegu nesken partida horren ondotik mutilen partida izango dela. Añorgako taldea. Iparraldeko mutil oberenen selekzioaren aurka. Usuek Errasko baloiarekin egalean. Bajura saiatzen da igotzen. Hortzatu azten, baina lortu ditu. Balta lortu du. Eta irrizari da, barrezari da, bai. Ia ezan saiakera guztiak komplikatuak dira metro bat alaro zularik parean, Jat Zorz bat bat zularik parean. Eta Nerea Amianok Ada dela Quintana ordezkatzen du. Irunutu giltzen dira patxi.
Bidortik eta libre Usue Carrascorentzat. Horre egiten alda, partida bukatu dela edo zerenik Bukatu ez denun ez dugu egaren, patxi hasteko. Bukatu ez denun ez dugu egaren, ados. Eta lehena barruan, egiten duzu bezala, patxi. Barrura. Goita amabi, iraurgitarrentzat eta goita amairu lortzeko aukera. Eta bigarrena ere. Bai, baloi mugimendua oso ona da, ipagaldeko nesken partetik. Denbora bat aitzina badute aldi guziz. Eta iruko komplikatua, baina egebotea jatzok zentzat behiz ere. Eta kantsa guziko defentsa ez, utzi egin dute perleek. Itzultzen dira jenetxera. Defentsa dira gina zen. Usue Carrasco. Biko polita Usue Carrascoren eskutik. Biko polita. Aldiuntan bai Jatzorz ezabatzea lortu du. Jatzorzen besoa onditatik eskapatu da. Bai, ikusi dugu repikapena, hop. Bere besoa pasatzea lortu du. Eta iruko luzea Joana Nortieren eskutik. Aldaketa Morgan Dubost eta Estel Mezonaf sartzen dira ipajaldeko neskentzat. 2 minutu eta 14 segunda falta dira, baloia perdentzat. Eta irukoa. Eta ez bikoa, epaileak bikoa eman dio, oina majaren gainan ukan behar zuen. Zina ziduri du, benetako ekipa bat dela, ipajaldeko selekzio hori. Bai. Jokoa biziki olioztatua da, zakit egiten. Bai, plazer egiten du egia errantziren. Egan nahi du desafioa egiazki serioski hartu dutela. Serioski hartu dute eta zinez urratxak ikusi ditut niko. Zakit zuk batxi. Baloia etzen neogen eskuetan, beraz utziko dugu dudaren benefizioa. Berdeak dute baina atxikitzen eskuetan. Eta bigarren txaigera oso urrutia, ez hau laburregi geratu zaio Morgan Dubosti. Baina egia du Izajen partidan dirdira egiteko azken aukerak ukango dituzte gure jokalariek. Minuta bat eta 27 gelditzen zaizkie. Ze proposatzen daukuten. Usue Carrascok, baloia iraurgiko taldearen alde. Nerea Badiolaren zat. Labur geratu zaio, iraurgiko antolatzaileari, zaila egiten zaie dena. Kidura ere hor sartzen da. Kidura sartzen da biztan da. Minuto bat gelditzen da. Eta biko hau txegin du Jatzorzek, baina bi jortik eta libre ukango ditu. Falta bat eskuratu du. 21 bat. Eta jaldeko selekzioaren zat, eta 35. Iraurgiko taldearen zat. Baina ustez hor, jortik eta libre marra gailean dugu partidaren behar bada jokalari oberena. Bai, Izar guztieletarik dirdiratsuena. Bai, ikusiko dugu, epaileek edo publikoak zein jokalariri entregatuko nahi izanen dion jokalari oberenaren saria, baina egia da bederen Jatzorz autagai edera dugula bederen. Eta nola autatzen da beraz hori, nola jokalarek dut autatzen, entrenadorek? Bai, ikusten dugu... Publikoak autatzen ere bada? Ikusten dugu estatistiken mailan hor preseski badirela gazte batzuk estatistikak hartzen, beraz jokalari guztien estatistikak hartzen dituzte, reboteak, puntu kopurua, pase kopurua eta dena. Eta estatistika horien arabera, zinez gauza matematiko bat izango da. Estatistika horien arabera, jokalari oberena, eta falta bat ikusi dut aldetik hemen. Estatistika horien arabera, jokalari oberena hautatua izanen da. Ados. Azken baloiak, jokoan iraurgiko neskentzat, Usue Carrascok baloia, 30 segundu geratzen dira partida bukatu aurretik. Iruko saiakera finta eta ez biko luzea egin zaio. Baina rebotea berriz ere iraurgiko neskentzat, beltz eta gorrientzat, eta berriz ere saiakera behia, eta hau ez da ere
eta kontra erasoa partidako azkena perdeentzat eta bai biko egetxa. Eta hortan gehituko gira patxi. Sanutz. Darentzat. Garaipena Iparraldeko neskentzat. 74 Iparraldeko neskentzat eta 35 Ilaurriko neskentzat. Bai, bilana zer gaiten hon dugu. Partida aski horrekatu izan da, lehen zatian. Lehen zatian, bai. Lehen zatian, egiazki desberdintasuna, hirugarren laurdenean egina izan da. Bai, hirugarren laurden gaeran hor zinez fisikoki egin hartu dute Iparraldeko jokalariek eta... Akidura sartu da ere ilaurgin, sanitu da, saiatu dira ordezkapenekin eta desberdintasun hori pixkat mugizten, baina desberdintasuna bazen eta hirugarren laurdenean airatu dira Iparraldeko neskak. Ikusiko dugu epaileek zein jokalariri entregatuko dioten jokalari hoberenaren saria. Baina horretzen gira, uste dut Iparraldekoen taldean jatzortz jadanik 12 puntutan zela ez erdiko gutxartean. Ikusiko dugu partida zonbat punturekin bukatuko duen. Eta eskertzen dugu iraurgi... Eskertzen dugu iraurgiko taldea. Lehen gonbidapen hau onartu izanik. Mi esker handi bat iraurgiko neskei. Denboraldi bukaera hon bat opa diegu. Mi esker handi bat. Martxan ederrea hili. On les applaudit bien fort à l'équipe d'Iraurgi. Bai, mi esker handi bat, iraurgiko neskei, Aitzi Berbesgari. Eta horrein, Iparraldeko nesken taldea zelebratuko dugu. Donc vainqueur, on est en train de regarder les stats pour choisir le MVP de ce match. Bai, gauza zaila, epai maiarentzat. Ziren bezala estatistikak sosten ari dira. Ari dira, gehiketak, zatiketak egiten, ez dakitze kalkulu egiten ari, baina hor burumuinak berotzen ari dira ere haien aldetik. Et également un concours pour les enfants. Donc préparez-vous à venir sur le terrain. Et ensuite, dans une dizaine de petites minutes, on fera la présentation du deuxième match qui opposera... Bravo Jade. Donc pour remettre à Jade son colis de MVP, le président Julien Duguin qui lui remet de nos sponsors des cadeaux. Voilà, bravo à tous. Donc je demande à Julien, on va peut-être faire une photo des deux équipes, photo souvenir. Ensuite on se prépare pour le concours des enfants. Donc tous les enfants qui veulent participer à ce concours,
doivent venir s'aligner sur la ligne blanche, s'il vous plaît. Et nous allons demander à Skippy de tenter un shoot à 3 points. Et au moment où il réussira ce panier-là, nous arrêterons la lumière sur un enfant qui aura gagné son concours. Donc tous les enfants qui veulent participer, mettez-vous sur la ligne blanche. Voilà. Alors je vais me décaler moi, parce que je vais gêner avec mon fils. Voilà, sur cette ligne ici. Voilà, vous mettez là, face au public, face à moi, Luken, face à moi. Voilà. Allez, tous les enfants qui veulent participer. Pachi. Hane Peñarekin hasiko gira, hane partida polita, iparraldeko selekzioaren zat. Hasieran nahiko orekatua zen, eta gero hirugarren laurdenean utxunea egin duzu ez? Bai, nabaritzen da ez garela ezagutzen, beraz nahiko zaila da hasiera, baina gero, behin eta berriro esplikatuz, pixka bat hobeto ulertu gara. Esaten zinuen ez zinula bestea ezagutzen, baina entzun ditugu estrategia batzuk, entzun dugu kaje, entzun ditugu teknika batzuk ez? Entrenamendu bat egin duzu atzo ez? Oraintxe ikasi ditugu. Etorri gara 5 erditan eta hasi gara pixkat hori. Dena esplikatzen, banituen 5 sistema ikasteko orain ordu batean, orduan pixkat gora berak egon dira. Laugarren edizio hau, orokorki, nola ikusi duzu, hegoaldeko formula aldaketa, hegoaldeko talde bat gonbidatzea? Bikaina, egon nintzen lehendabiziko urtean, eta ongi da ere beste herriko batzuekin jolastea, aritzea, beste joko bat da, gogorragoa behar bada, batez ere barnekaldean, orduan oso gustora, ondo. Mila esker zu eta zorionak. Mila esker. Eta entzunen dugu Aitziber Besga, iraurgi taldeko trebatzailea. Aitziber, partidu zaila egin zaizue, hasieran lortu duzue joko berdinketa egiten, baina hirugarren laurdenean desberdintasuna senditu da ez? Bai, saiatu gara gure fisikoan izugarrizko aldea zegoen. Saiatu gara aguantatzen, baina azkenean hirugarren laurdenean izan bezala ikusi da desberdintasun hori, bai goiti rebotea hartzerakoan eta geurea ematen saiatu gara, lehenengo 1000 laurdenetan behintzat geure jokoa egin dugu, gero defentsan pausoa datzera eman dugunean mine eman digute eta, ez da gehiago egon. Ze desberdintasun nabaritu duzu bi taldeen artean? Sentitu duzu bazela, ez dakit, teknika desberdintasun bat, fisiko desberdintasun bat. Famatua da hegoaldeko taldeak, iparraldekoak fisikoagoa direla, bederen gogo jago jokatzen dutela, ez dakit hori sentitu duzun edo ez? Desberdintasuna armenena hori izan bezala fisikoan. Gero joko aldetikan ere hasieran jokalara ikusi orduko espero genuen, baina jokoa hasi bezala ikusi dugu taktikoki eta teknikoki zirela gehiago eta geurea ematea genekeela, baina hori, fisikoari aurre ezin egin horrekin azkenean teknikoki ere nabaritu da azkenerako. Fisikoki azkar nekatu gara eta azkar nekatze horretan ezin izan dugu gure jokoa gegune genuen bezala egin. Zuek izan zarete lehen gonbidapen hau onartu duzuen taldea, Euskal Stargame horren formula berriaren zat. Ze lehen impresio ukan duzu, gaualdi honetan, ez da bukatua gaualdia bena, ze lehen impresio ukan duzu? Oso arratsalde edo gau polita izan da, guretzako Euskal Festa honetan eta saskibalaiari lotuta gure hobia edo pasioa dela izanik oso polita. Jende izugarri dago, ez genuen espero horrelako jendetza egotea. Eta oso polita, txapelketekin, gure partida erikeoin mutilenarekin ere espektakulu polita egongo dela iritsi zaigu. Eta gogotxu, oso
Egia esan momentu batean nire jokalarekin ere azarretu naiz partidan, baina gero ikusi dugu disfrutatzera etorri gara, gogotxo hartu dugu eta ondo pasatu dugu, egia esan. Mi esker asko, mi esker ganitz eta datorren urte arte agian, musiko? Hori da. Gu gustura asko bueltako gea. Mi esker. Eta ara ikusentzulentzat hori zen emazten partida, entzun ditugu entrevistak, bi taldeen partez entrevistak. Eta errepikapen batzuk ikusten zuen tartean. Mutilen partida bederatzi horrenetan hasiko da, behatziak pasata, beraz orain arte ikusentzuleak gozten zaituztegu errepikapen batzuekin. Ikusten duzue hor aurrak saiatzen dira kantsa erditik jortik eta konkurtso bat egiten. Ikusentzuleak pausa txiki bat egingo dugu, publizitate batzuk pausako ditugu eta minutu batzuen barruan berriz elkartzen dira. Orain arte. Ziklopot ekartia da, bizikleta eta pot launekin da dizkiedekin egiten duna. Baina jogu jurtu muntatu dira, itxuen dako eta bista palanen dako. Bizikleta dira, bi presunak ematen dira gaineak, antzinegi dalia eta gehian itxuak bista pal dutenak. Bagila hemezortzi gidali, eta hamalau itxuak bista palu dutenak. Monjalandako eta ongi egiten du, gorpuzandako eta demoberian espora biskat egiten du. Eta demoberian biziketan gainen helaik, eleketan agira, hastean ze pasatu den, bertze herrietan, eta eskola herrian, eta hola. Ça fait depuis 2011 que je suis dans l'association. On m'a demandé de prendre les inscriptions pour le samedi et voilà. Aujourd'hui, c'était un petit parcours puisqu'il va faire 45 km, mais très vallonné. Angelutik partutu gira, Biarritze tresatu du, Biarritze, Arrangutze, Senpere, eta hemen gila usaitzen, eta usaitzetik joan gila Vile Frankat eta Senpierretat, eta berriz sartuko gila Angelulat. Itentu lamoto guziz,
berrita eta hiloton oita hamar arte horretan. De voir qu'ils nous font confiance. Eh bien, disons que je suis un peu moins timide et que je prends un peu plus confiance en moi. Moi, je suis en admiration devant eux parce que je dis qu'il faut faire confiance aux personnes et c'est pas évident. Là, ça va aller. Gau, baginen behatzi itxu eta hamika tandema. Numria aida handitzen eta hobe. 11 tandems, c'est le maximum que l'association ait jamais fait. Mais en même temps, on a un petit peu des problèmes par rapport à la circulation parce qu'on prend quand même beaucoup de place. Donc vraiment, il nous faut des bénévoles pour qu'on puisse organiser une deuxième sortie dans la semaine. Il nous faut un bis de récupération des personnes présentes et il nous faut un bis de préparation des tandems. Il nous faut aussi un mécano parce qu'on n'a pas d'experts donc capable de bien gérer ça. Pour accéder à l'association, c'est relativement facile. On a un site, il suffit de taper dans la barre de recherche cyclopote Anglette et on tombe forcément sur nous. Il y a d'autres circuits, il y a la plateforme jeveuxaider.gouv.fr qui fonctionne très bien. Ensuite, pour les déficients visuels, il y a la plateforme HandiGuide qui est aussi très bien renseignée. Voilà, dès qu'on va chercher quelque chose pour faire du tandem, on tombe forcément sur le Tandem Club des déficients visuels, les cyclopotes d'Anglette. Abenduaren 8an Donapaleun eta abenduaren 11an Senperen, Sylvain Huck koregrafoak Txano Gorritxu aurkezten du. Musika zuzenean, giro iluna eta bi dantzari kirol jauntziz bestiturik. 6 urtetik gorako dantza garaikide ikuskizuna. Txano Gorritxu, Donapaleuko Saint-Louis gelan abenduaren 8an eta Senpereko Larreko gelan abenduaren 11an. Tokiak, kulturamarratxopeibasko.fr egunean. Euskal Elkargoak antolaturik. Momentu goxoak pasatzen ditugu elkarrekin, lana eta gero elkartzen gira. Plazara hartzen dugu lan egitea, gure artean, ukitzea, barkuiek, batek ikartzen du besteari, eta pixkanaka gauzak ikasten ditugu. Elkartean 25 gira, 5 barku ditugu, egurrezkoak, eta elkarrekin lan egiten dugu atxikitzeko beti uretan. Egurrezko taldea da ontzioikek egurrezkoak konpontzen eta ondarea segitzeko. Barkoikek dute orain berba 50 urte, 53 urte. Urte guziz behar dugu atera barkoikek tintatzeko, konpontzeko pixkat, eta segidan berriz sartu udan bestenaz usteltzen da egurra. Hortako orain badugu leku hori, oso pulita da, eta sartzen aldugu barko batzuek
urte guziz tintatzeko, konpontzeko. Ziburuko eskola nintzen, eta lehiotik beti ikusten dituen barkoak pasatzen, ateratzen portutik, eta orain badut bat. Lehen barkuri deitzen zen Louis II, eta atxikin egin nuen Louis piskat, eta eman dugu Lusito. Ibaian zen, hor usteltzen zen, eta entzun dut nausiak hautsi nahi zuela, eta kapiteneretik deitu naute, eta ganaiz ikustera nausia, nire hausua zen, eta errandiot ez haustea hartuko nuela, eta hartu dugu eneko aldanarekin, binaka, eta horrak inditugu duela 3 edo 4 urte, eta orain ahoak ditugu, lan hainitz, beraz 4 gira, eta elkarrekin markoa konpontzen dugu eta txikitzen dugu. Gurentzat important da gure ondarea txikitzea. Arrantzale txarrak gira, baina baite ditugu barkuiek, haien forma, haien estiloa hemengoa da. Hemen sortu naiz, eta beti ditzen aurrez aita txikin arrantzan, gero portuan nik beti behar dut arrantzan ebili izatu naiz mundu Kuban edo Mexikon ere bai, eta beti arrantzan. Jendeak nahi badute ikasi gauz batzuk, orain sartu behar da taldean, zenta diakitatea dutenak sartzen dira eta transmisioa orain egin behar da. Nahi baduzu etorri, barkoa garbitu, tintatu badala denentzat, eta egun batez berba gurekin atera arrantzan. Hori posik. Proiektu, gertakari edo zerbitzu bati buruz komunikatu nahi duzu euskaraz? Edabideak publizitate agentziak zure beharrei egokitzen zaizkien hainbat eskaintza proposatzen dizkizu. Ikusentzunezko eskaintza, seinudei bat Euskal Irratietan, edota spot animatu bat Kanal Dude telebistan. Paperezko eskaintza, iragarkia, egia edota Ipar Euskal Herriko hitza astekarietan. Eskaintza digitala, Baneja, Kanal Dude, Gazeta edo Iparraldeko hitza webguneetan. Zure mezua Ipar Euskal Herriko 80.000 pertsona baino gehiagori helaraziko diozu, bertako edabideak sustengatuz. Gainera, zure mezua Hego Euskal Herrira ere zabalduko da. Elkarte, enpresa edo instituzio bat zara? Klik baten bidez ez hutsegin euskaraz komunikatzeko parada. Euskal Edabideak zure zerbitzura. Ipar Euskal Herrian ekoizpenaren saila abiatua da, orain badira 4 urte pasa. Beraz, beti hor gira, hasiera batean esperimentazio berezi edo bitxi bat baldin bazen ere, orain baieztatzen ari gira atea, te landarea ongi pusatzen ari dela Euskal Herrian. 2022an okan dugu idortearekin eta aurtengo euriteekin landarea biziki ongi egokitu da. Beraz, badirudi zinez gustuko duela gure lurra eta gure klima. Beraz, gaur egun, jaten aldugu, zinez abiatu dela, ari girela pixkanaka gure pentseak eta garatzen. Eta hori geroak janen du zinez, lanbide bezala edo ekonomikoki balio duen zinez, eta nola balio duen aktibitate horrek.
Gaur egun bagira 6-7 bat ekoizle, hemen Ipar Euskal Herrian, gehiengoak kostaldean, badira Urruñan, Doni Manero itzunen beste 2, gero ni Uztaritzen, kostaldean sartuko dut orain. Makean, Garazi inguruan eta gero Santa Grazien, Siberuan. Gero beste 2 proiektu berri hegoaldean ari direnak, beste bat Pirineoetan. Epatzen dut, askotan gurekin ere trukatzen baitu eta elkar ikusten baikira. Eta entzuten ari gira, badirela proiektu berri batzu ere, edo gazte batzu instalatzen ari, edo interes batzu horren inguruan. Horren arte izan diren urratx edo lana hundienak, izan da landatzea. Nire kalkuluen arabera, hori 4.000 eta 6.000 landare hartan behar dira nik hortaz bizitzeko. Urtero 1.000 eta 2.000 landare hartan landatu ditut, mota ezberdinetakoak. Ikusi behar izan baita, edo baitut, ze mota ongi pusatzen zen hemen Euskal Herrian, zein ez, zergatik, nola, ean azitik hasi behar zen, edo ardaskatik. Lehen urtean, bereziki ardaskatik elu diren landareak, ura eskatzen dute hainitz lehen urtean, gero lehen urtea eta sustraiak garatu direlarik, asko zerresagoa da. Ekin behar da, te landarea uste badugu 10 metroko arbol bat dela. Beraz, guk helburua dugu sasi bat egitea, azkenean, edo esi bat bezala luzatzen bada. Eta hori dentsitatea sekatzeko eta hain produkzioa handitzeko. Eta gero kaso egitea betiko arazoak, basauntza edo basu hori haiekin kaso egin behar da. Beste animali edo arazorik ez da ondiorik, ez da eritasunik, beraz horren aldetik xantza badugu momentukotz. Eta hori, jonen urtetik goiti ekoizten hasi bain naiz. Orain pixkanaka arreta edo garbitzearen edo horren lana tipituz doa eta handituz doan saila da gehiago usta eta gero transformaketa eta salmenta gibilean. Baldintzeri, ezin da hau landatu hegoalderuntz edo hemen dugu haize nagusiena dugu mendebaldekoa eta batzutan orain gerozta gehiago hegoaldekoa. Eta beraz hori landarak ez du maite, beraz. Nik adibidez autoa egin dut arbol batzu emaitea, landatzea 10 metro guziz te landaren artean. Hori itzala egiteko eta haizea ere pixkata usteko. Eta beraz nik autoa egin dut 50 bat sagarrondo landatzea. Alde batetik itzala ekartzeko landareeri. Bioaniztasun bat pixkat ere ekartzeko, azkenan monokultura bat da, beraz hau ez nuen biziki gustuko. Eta batea ekoizten da martxotik urgira, eta sagarrak biltzen dira pixkat sasen bukaera horretan, eta gero sagarren hotzen edo hori neguan. Beraz, helburua zen pixkat beste aktibitate bat ere sekatzea horren gibira. Azparnera itzultzen gira, mendeala kiroldegira Euskaztargeimaren laugarren edizioa segitzen dugu, beti zuzenean kanaldu den, Patxi Brignotx zarretan aiztan ere ondoan beti Julen Oiarburu sabaino dugu. Emazten partida oraintxet bukatu da, Iparjaldeko nesken selekzioak irabazi du, eta orain mutilen partida segituko dugu, eta formula berdina izanen da, Julen hori da? Hori da formula berdina izanen da, beraz Ipar Euskal Herriko selekzioa arituko da Ainorgako basket sarkibaloi klubaren aurka eta hor Ainorgako jokalarien aurkezpena bada. Bai, laua sartu da Julen Samaniego egal pivotea, Álvaro del Castillo bosgarren zenbakiarekin egal pivotea ere, Mario Martínez eskolta, Josu Briones zazpigarren zenbakiarekin, Ander Ampalategi zortzia, antolatzailea, Mikel Fernandez bederatzia eskolta, Aitor Rodriguez amargarren zenbakiarekin, ere pivotea, Josu Sagardia Ainorgako antolatzailea amaikagarren zenbakiarekin, Inigo Marko 15 egalekoa, 16 Ander Sánchez eta 17 Josu Lertxundi antolatzailea.
Eta bai, eta aipatzekoa, Añorgako trebatzailea Aitor Marko izango dugu hontan. Txautzekoa, Añorgako taldea, haiek ere esfortzua egin dute etortzea Euskal Starri honentzat. Eta Julen utziko zaitut Iparraldeko taldea orkesten? Hori da, ez dugu orkestu Iparraldeko taldeak, beraz Max Konjo endaiako jokalaria, Iban Broye ere endaiako jokalaria, badugure Kevin Kazoli urketakoa, Saliu Diop urketan ari diran ere, Damien Barbier Azparneko jokalaria, beraz etxen ari dena, Joaquim Dupuy Baionakoa, Benjamin Daske Samatzekoa, Azparnen aritu dena azken urteetan, Mikel Sainte-Marie Kaplan Dona Pauleko jokalaria, Thomas Versailles miarritzekoa, Luka Ayar miarritzekoa eta Devan Joseph Donibale Loitzunen ari dena. Badira jokalari batzuk pixkat destakatu nahi dituzunak Iparraldeko selekzio hortan edo? Nik azpimarratuko nuke adibidez Mikel Sainte-Marie, Dona Pauleko jokalaria. Zakitea zutuste bere lehen Eurostarria batenik dira aritu izan da? Bai, uste dut Euskal Starri guztietan aritu izan da. Guztietan aritu izan da. Eta gero bestalde Damien Barbier bat aipatzen alda adibidez, bere 2 metroekin, bera izanen da taldeko jokalari altuena, handiena, 2 metro. Eta gero baituzte ere esperientzia ondiko jokalariak, Luka Ayar bezala, beraz bera ere lehidu mailan uste dut aritu izan dela Luka Ayar, olo uruen ari zenak gaztetan mura, eta Azparnen ere gaztetan Azparnen aritu izan da ere bera. Luka Ayar? Bai, zure kontra. Egia? Ez nakien. Behola, gauzak ikastela etorri gira ere Azparnera ahatxontan. Bai, ezan dugun bezala, laugarren edizioa dugu, beraz, nesken partida bukatu berri da. Aurten ikusentzuleak agian ez duzu olako usaiarik, zeren kanalduen lehen aldia da Euskal Star Gamea emaiten dugula, baina orain arte formula desberdina zen, barnek aldea kostaldeetaren kontra, astapenean lehen partidan horretzinestenentzat zehaztuko dugu, orain arte 3 urtez izan zen barnek aldeko selekzioak kostaldeko selekzioaren aurka, eta orain Añorgako taldea etorri zaigu mutilen aurka jokatzera. Hori da, eta Vincent Parise, beraz Azparneko trantzale hoia, beraz urte osoan egon da Iparraldeko klub guztietan, guztien partiden ikustera, ezker eskuin, pixka bat jokalari berenen makonartan begistatzeko, eta beraz hortik Iparraldeko selekzio hori atera. Prezeski, Vincent Parise hori zen da partida guztiak ikustera ezker eskuin. Eta gero ipatu dizkigu guri bere perfil berezi batzuk, gehien gustuko entzituenak. Eta gero, komite batek, komisio batek erabaki ditu zein izanen ziren selekzio horren partaideak, jokalariak. Ageri da, esfortzu bat egin dutela jantzien aldetik, zeren jokalari bakoitzak bere klubeko beroketa maiota, beroketa atoja ekarri du. Eta beraz ikusten dira Endaia, Azparne, Urketa, Dona Pauleko beroketa maiotak, detaile polita. Bakotxak horretarazen nahi du, non aritan, nondik heldu den, eta normala da. Eta bai, eta hor ez zireztenentzat lehen partidan, aipatuko dugu gaualdiaren programa, agian jaiten aldi guzu, zer gertatuko den lehen zatia bukatuta, erdiko mutilen partidaren erdiko utxartean, Julen? Bai, lehen zatia bukatuta izanen da dunk konkurtsuaren finala, eta ere 3 puntukoaren konkurtsuaren finala, beraz. Bai, klasifikazioak ukan ditugu arratsalde bukaeran, kanaldurekin antena ez ginen oraindik hartu, baina klasifikazio fase bat izan da, eta beraz, erdiko utxartean ukanen dugu kremaren krema, 3 puntuko jortitzaile hoberenak eta dunk edo mate txapelketa egingo duten 3 partaideak, parte hartzaileak. Le numéro 11, Lucas Alla, le numéro 12, Théo Versailles, et le numéro 4, Saliou Diop. Et le 5 majeur de l'équipe Añorga, le 4, Yulen Sameniago, le 6, Mario Martinez, le 7, Osteko begibistakoa da, Ipar Euskal Herriko selekzioa deia izariz edo asko zalere handiagoa dela, baina nago. Horrek ez hori gauza. Nahiz eta saskibaloia izaria... Kondatzen duen pixka bat. Kondatzen nuen, baina... Nik badakitzu baino gehiago.
Eta ez ditugu epaileak aipatu, baina gau hontan mutilen partidan Azparneko bi epaile ukango ditugu, Paul Zanet eta Anastasia Pujad, Azparnen formatuak izan diren bi epaile gazte, ogoi urte inguru dituzte biek. Beroketa bukatzeak da. Zer izanen dira zure ustez partidaren gakoak julen ikusi dugu nesken aldetik zela fisiko desberdintasun argi bat. Uste duzuko zaberdina izanen dela mutilan aldetik? Ene ustez fisikoak egin jokatuko du, batez ere saskiaren azpian. Hor izan da partidaren gako bat, norrek erremonte gehien lortzen dituen berreskuratzen, nola ere laso fasietan ere reboteak eta lortzen dituzten, horiek dira gakoak. Nork defenditzen aldu Añorgako taldean, Damien Barbier baten gainean. 2 metro, ez dute neok 2 metrokorik Añorgako? Gero defentsa kolektiboa da ere, baina maute usten Damien Barbieri balona gunkitzen ere, horre bada zerbait jokatzeko. Ikusiko ere kontra erasoan, Añorgakoak ere zerbait eginen duten, beko da, Vitezia mailan eta hortik abantaila batzuk egin duztela, ikusiko. Bai, zehazteko da, gian, Añorga Gipuzkoako regional bat mailan ari dela, eta haien sailkapenean, haien denboraldi normalean, lehen doaz, haien sailkapenean, ez da geizki. Eta onartu dute Azparnera etortzea egu berri eta urtatzen artean, beraz balentria polita, edo desafio polita haien partetik. Eta ikusi dugu ere partida hau hasia intzin, antolatzailean edo basen konkortso bat ukan dugula, eta Añorgako bikote batek irabazi duela, beraz ez dira eskoak utxik sartuko etxera. Ikusten duzu, ikusentzuleok, Iparraldeko selekzioaren saskia asko mugitzen dela, biziki fisikoak dira jokalari horiek, eta erreskia iregatzen dira saskira, dunk edo mate delakoak erreski lortzen dituzte, Añorgako taldearen saskia gutxiago mugitzen da, baina bueno. Bai, gero erraitekoa da ere, Iparraldeko mutilen selekzioak soilik entrenamendu bat ukanduela elgarrekin. Ez dute elgar ezagutzen, jokalariek. Elgarren kontra ari dira urtean zehar, bata bestearen kontra, maila berean direlarik edo multzo berean direlarik. Baina besteanaz, urtean zehar, ez dira gurutzatzen jokalariek, beraz ez dute elgar ezagutzen. Eta agian horrek, hori gako bat izaiten ahalko litzateke Añorgakoentzat, zera Añorgakoak, elgarrekin ari dira gaztetik, txipitanik. Eta beraz hori horrek beraien alde jokatzen ahalko luke. Hori da gero ikusiko dugun bezala, nahiz eta entrenador bat baizik egin, nesketan lortu dute zinez horako kohesio edo joko kolektibo baten garatzen, xurik entrenamendu batekin, gero berdin mutilekin eta gauza bera izanen ere, ikusiko hori ere, gako bat izanen da. Bi taldeak haien bankuetara itzuli dira, azken kontsignak emanen dizkiete entrenatzaileek haien jokalariei, eta partida 25 segundaren buruan hasten ahalko dugu. Bazan ditugu berda entrenatzaileak, Andoni Castillo eta Paco Lole. Bai, Andoni Castillo Endaiarra, samatzen ere pasazituenak urte batzuk, eta horrein Endaiarra itzuliztena. Entzunen dugu agian, Aitor Marko, Añorgako entrenatzailea. Igual, handien artean ez, baina txikien artean bai. Hori, blokeotan. Txikien artean Bai, kontsigna defentsiboak txikien artean, jokalariak kambiatzen. Théo arrive en second. Donc j'ai de suite Saliou, feinte le pic, Versailles arrive, Iban parti, Lucas parti. Ça marche, hein? Ça c'est la première attaque placée. Spécial pour l'avoir travaillé. On n'annonce rien. Les deux billes. Alignez-vous comme ça. Ici, Versailles. Ça va? Chasse sur ta droite, Lucas. Qui que ce soit, l'ailier, Caso ou Ivan. Arrête-toi dessous, l'ailier. Viens piquer, toi. Viens piquer le meneur. Théo, tu viens piquer. Là-bas, fermez un stack.
Iban, tu fermes un stack avec Kontsina oso teknikoak Saliou. Usaila dute elkarrekin jokatzea. Pendant qu'ils jouent le Oso seetasunetan sartzen gira, lehen kontsinetan. Argitzekoa da. À la mi-temps, finale de concours à 3 points, finale de dunk, de concours de dunk. Ara, beraz, Añorgako bostekoa sartzen da, hor ditugu Josu Sagardia, Julen Samaniego, Josu Briones, Mario Martinez eta Aitor Rodriguez pibota. Eta ipajaldeko mutilen selekzioaren zat, kandugu Luka Alar, amaika gehentzen bakiarekin. Amabia Kevin Kazoli izango dugu. Zazpiarekin Iban Broalier Endaiaja. Bostarekin. Bostarekin Kevin Kazoli eta amabiarekin Theo Versai ginuen. Eta amaikarekin Saliou Diop urketara. Ara beraz, ipajaldeko selekzioa Añorga, bi talde, bi arerio, baina helburu aman komun bat, Euskal Saskibaloiak muga gainetik, zubiak eraiki ditzazkera erakustea, eta lehen saskiratzea Luka Alar entzat. Ipajaldeko mutilen selekzioaren alde. Eta baloia Añorga entzat orain. Egalean, lehen erasoa txuri urdinentzat. Pasa angulua irekizitzaio, baina azken momentuan itxidio... Lurretik berra da pasako zen. Bai, itxidio atea Theo Versaiek. Miarriztarrak, biko erretxa ez, baina Saliou Diopek errebotea, bai, fisikoa izanen da bataila hor errebotean. Eta lehen irukoa... Kevin Kazolirentzat, kesaski. Dugu errepikapena bat, errebote fisikoa Saliou Diopek, baloia ateratzen, eta iruko erretxa Kevin Kazolirentzat. Eta erasoa berriz ere Añorgarentzat, txuri ordena alde, biko saiakera labur geratu zaio, Julen Samaniegori, Añorgako egalpiloteari, orain baloia Luka Alarentzat. Iban Broalier, Endaiar. Eta Luka Alar atseman zen azpian ez dakit nola, eta berak lortu zuen errebote hartzea, baina bere bikoa luzegi eratu zaio. Bi puntuak Añorgarentzat. Josu Sagardiaren eskutik. Josu Lertxundi uste dut zela, baina bai beste Josu bat. Bai, nahi zuen su hartu hor, nahi zuen bere bigarren irukoa lortu lehen lordenean, baina pixkat... Zedo maia, biko saiakera polita egin zuen hor. Aitor Rodriguez pivotak. Luka Alar antolatzaileak orain baloia. Sistema bat deitzen du, Saliou Diop blokeoan. Baloia atzera, Saliou Diopek berriz egalean baloia. Bakarrik jokatzea erabakitzen du eta bai, saskiratzea, bakarrik, bere eremua sortu du, bere jaurtiketa ere, eta bikoa lortu. Zazpibi beraz iparaleko selekzioaren zat. Bai, lehen desberdintasuna, lehen, eta iruko saiakera ez, labu. Bigarren saiakera Añorgaren zat, urrundik, eta ez berriz labur. Bai, lehen desberdintasuna, 5 puntu, 3 minuta pasata. Gutxi da, saskioloi. Gutxi da 5 puntu. Mugimendu polita ipajaldeko selekzioaren alde. Iban Broaliek egalean baloia. Luka berriz. Eta falta ofentsiboa. Ikusi duzu zerbaitzuk, Julen? Egian, errepikapenean hobek ikusiko dugu. Behar blokeo bat biziki gogorra pausatu izan da ez. Bai.
Zorrotza da ere. Zorrotza, bai. Anartean Añorgak aldaketak egin ditu, Alvaro del Castillo eta Mikel Fernandez zelaira sartu dira. Eta finta polita lortu zuen. Bi jokalari, bi arerio santarazi zituen Alvaro del Castillo, uste dut zela. Baina bere saiakera huts egin zuen. Eta bi jartik eta libre. Biak saltarazi zituen. Kelen ditu. Eta bai falta argia zen gero, besoa onkitzen dako argiki. Teo Verzaiek. Lehen hortik eta labirea barnera. Rebote kasik errabatu zuten. Añorgakoak baina azkenean iparleko selekzioaren zat. Baloia, Luka Alar antolatzailearen eskuetan da. Iban Braiek orain kanpokaldean. Eta lapurreta polita, Alvaro del Castilloren eskutik. Eta kontraerasoan Añorgakoak, laster, bizkor. Eta antzi dute gaixoa, eta bai biko erretxa. Eta ez da barkatzen, ez dute barkatzen Añorgakoek. Zazpi bost, Bai. Urbildu zaizki egero berriz Añorgaka. Eta bai, begira, ama zazpi hau, hop, biko erretxa. Erretxa diot, baina bazituen Teo Verzaien metro eta 98 parean. Eta iruko saiak era Luka Alarrek, ez labur, eta errebotea. Eta berak famatu urtan, irukoetan biziki ona Magic Luka detzen diote omen. Ez izena hori du Magic Luka. Eta bere bidea sortu zuen Añorgako antolatzaileak, baina bukaera huts egin du. Eta lapurreta berriz ere, Iruko saiak era Añorgakoan eskutik, eta bai, Barnera eta Añorgakoak aintzinean pasatzen dira. Aite Rodriguezek pigotak edo, bai, osartu da, lehen eskuan, pum! Ez da hoikoa. Besoa armatu du, eta eskumuturra rip joan zaio, eta baloia saski Barnera. Eta bai, erantzuna. Laster etorri zaizkie iparjaldeko selekzioaren alde. Usiko dugu biko erretxa. Famatuak dira, Añorgarrak 3 puntuetan nahiko... Entzuna izan dut hori bai. Entzuna izan duzu bai begira. Seguni saiatuko dutela behiz ere. Bai, eta pase deja, bikaina. Bai, kolektiboa senditzen da hor, ostion nesketan etzen egin beste senditzen, hor mutikoetan senditzen da usaio dutela bata bestearekin jokatzea. Partida erritmoan sartzen hasi gira hor. Eta plazer egiten du, eta Añorgarrek, eta bai, Añorgarrek 3 puntuko aintzina hartzen dute, eta utxartea hartzera bortxatua izan da Paco Lole iparjaldeko selekzioaren entrenatzailea. Zer ikusi dugu hor, erritmo gehiago ikusten ari gira? Ipar Euskal selekzioa azkar hasi da, baina azkenan Añorgakoek defentsa tinkatu dute, eta berriz kontraerasoan, basketa bat edo bi egin dituzte, kontraerasoan aritu izan dira, eta 3koan. Bai, beldur izan gira, estapenean ikusiz zer nolako fisikotasun gehiago zuten iparjaldeko selekzioko jokalariak, baina azkenean, kolektiboke eta gainera 3 puntuetan txasi batzuk emanez, Añorgarrak aintzinean pasa dira, Añorga 12, iparjaldeko selekzioak 9 eta 4 minutu falta dira lehen laurdena bukatzeko. Eta behar Ikusten ditugu, Añorgarrak haien... Eta beraz aldaketak egituzte uste dut. Entzunen dugu Paco Lole lehenik, iparjaldeko selekzioaren entrenatzailea. La grosse erreur que vous faites, quand ça joue à l'opposé ici, ça démarre comme ça. Bai, kontrako aldean jokatzen delarik. Cet écran, toi, remonte à l'axe, connais la balle ici, vous demandez la balle là-bas. Bai, erasoan gauzak zuzentzeko bidela dio Paco Lolek. Eta bai, aldaketak izan dira Añorgako taldean, Julen. Uste dut Josu Sagardia, antolatzailea sartu dela, bai, Ameka. Amaika egin zenbakiarekin. Hori da.
Eta iparaldeko selekzionaletik Maxim Conjo sartu da, Damien Barbier ere, Luka Aliar eta Theo Berzain ordez uste dute. Bai, Damien Barbier nahiko argi ikusten da bere 2 metroekin. Eta Maxim Conjo, 10. zenbakiarekin antolatzailea. Txikia, mea, baina biziki-bizia. Eta Solako Majan. Sakea, iparraldeko selekzioarentzat, Iban Broiek baloia, egalean, iruko saiakera, taularekin lortu. Olen ulertzen dut zenako Ivanov, eitzen dut. Ala plantxa egiten den bezala. Ala plantxa. Taularekin irukoa. Ulertzen dut baloia eskuetan, pivotak. Hori da, antoltzari bezala erit. Bai, pase polita lortu du barnean. Eta gibeleko, eta bizkar gibeleko pasea. Berdinketa, Amabina. Bai. Bai, egizari ginen ostion taularekin lortu dudako saskiratze bat, baina ikusen zulentzat. Saskibaloia ezagutzen ez dutenentzat, egia ez dela batere ohikoa. Eta biko erretxa, biko polita, Damien Barbieren eskutik. Eta pase polita berriz ere, ze kolektiboa, ze pase jokoa eskaintzen diguten Añorgako mutikoek. Plazer bat da. Bai. Zinez. Maxim Conjo baloa eskuetan du. Iban Broiek, bigarren saiakera, posizio beretik, eta erriz ere sartzen du, biruko segituan Hendaiako egalarentzat. Badaki urrunetik jaurtitzen eta badaki ere urbiletik mateak eta dönkak emaiten ikusiko duzue partida honen erdiko utxartean. Urrunetik, fletxa bat. Ikusiko duzue erdiko utxartean, bai, Iban Broiek ere mate eta dönk konkurtsoan biziki atletikoa den jokalari bat dela. Eta hirugarren falta, iparraldeko selekzioarentzat. Bai, ez dugu aipatu, egia. Hirugarren falta iparraldeko selekzioarentzat, 0 Añorgarentzat. Domaia. Feniz konbentzitua, baina ongi ateratzen da Josu Sagardia antolatzailea. Dogeren artean pasada, bai. Dogeren artetik pasada. Bi jaurtik eta libre okango ditu, ez dakit ikusten aldugunatze repikapenean, bai, eniz konbentzitua, agian gorputza onkitzen diote, baina... Daren artean aldaketa frango paraldeko selekzioan, beraz... Theo Berzain berriz sartu da. Benjamin Daske ere sartu da. Lehen jortik eta librea kanpo, Josu Sagarriarentzat, eta bigarrena Barnera. Zuzendu du. Eta Joakim Dupuy ere Bayonesa sartu da, 10. zenbakiarekin. Azparnetik pasatua ere jokalari hori, azkenean jokalari guztiak azparnetik pasatu dira aldi batez beren bizian, hori emaiten du. Eta zentro ezaguna da, edo bilakatzen ari. Eta orain Bayonan ari dena, Abiron Bayone klubean. Gazte gutxa, 18 urte ditu. Benjamin Daskek lehen irukoa eta Barnea. Benjamin Daskeren izenpedura, sinatura hori, irupundua. Añorgarrak, baloiarekin orain. Urratxak! Bai. Bai, egia da, dudatu duela. Zorrotza da, baina justua. Saiatu dela ezker eskoin eta azkenan bere urratxa eman duela. Joakim Dupuy baina eskuetan. Minuto bat eta berrogoi falta lehen laurdena bukatzeko Joakim Dupuy. Baloia egalean. Eta baloia Añorgarrentzat kontraerasoan, bi bidean aurka, agian hobedu itxoitea, bai, hala, hori egiten du. Eta Josu Sagarriak ez du dudatzen, eta irukoa luze egin zaio. Ba, ez dakit ze uste duzun juren, baina agian Añorgarrek interesa lukete zonako defentsa bat egitea, eta hor, alta ikusten ditugu defentsa
norbanakoa egiten, zer nola ikusten duzu hori? Ba ez dakit gero horrek ez dukentzen barrenean ere aski tinko gelitzen direla eta esten dituztela, bortak esten dituztela, aski baina, ikusiko partean nola geratzen den, baina egia ikusua dela defentsan egin duten auto hori. Bai, eta egia erran, hartu dituzte jadanik, bi irupundu eta zonako defentsak albideratzen du arerioak jortik eta are gehiago biltzea, hartzea, beraz, agian ez izateke auto hona, egia duzu. Bigarren saiakera Joakimentzat, ez, hau ere luze egin zaio eta errebotea Añorgarrentzat. Berrogeita hamabost segunda falta dira lehen laurdena bukatzeko, Josu Sagardi antolatzaileak baloia, egalera. Ander Sanchezentzat. Hor baziren 3 metroko inguruan komplikatua zen. Josu Sagardiarentzat. Hogeita hamabi segunda falta dira, baloia Joakim Dupuren eskuetan, defentsa ederra. Eta hirukoa ez, kanpora. Opa! Errobeak kasik barrenan ezagir du, errobotea hartzean. Azken erasoa Añorgarrentzat. Gipuzkoarrek baloia eta bai falta, Benjamin Dazkek falta. Eta laugarren falta, beraz. Jortik eta libreak. Jortik eta libreak, ogoi iparaldeko selekzioarentzat eta 15. Añorgarrentzat, Gipuzkoarrentzat. 14 segundu falta dira laurdena bukatzeko. Lehen jortik eta librea labur geratu zaio. Ogoi, Ramos. Iparalderentzat. Eta bigarren bai barnera. Behazer, ogoi Tamasek. Azken baloia Maxime Conjon estuetan eta faltako dituzte maiteko Añorgarrek, beraz ez dut dudatu. Falta bat egin dute. Laurdeneko bigarrena, partidako bigarrena. Azken baloia beraz, 8 segundu. Eta iruko erretxa, ez. Erorila! Eta falta bat txistukatu egin du, Anastasia Pujad epaileak. Bertu, merda kompensatzeko etzi izan. Fraseriz. Nor dugu hor, Teo Versai dugu hor, jortik eta libre marranen gainean. Kusiko du errepikapena, no? Maxime Conjon erortzen dela, eta Teo Versaiek jortik eta saiatzen dela. Faltalek eniz konbintzitua. Maia geri da gero bere reakzioan ere, Añorgako jokalariak ez duela ulertzen dako falta hori txistukatu dioten. Lehena, Barnan erori zaio pivoteari eta bigarrena ere, justu. 2 segundu falta dira laurdena bukatzeko, jortik eta urrutia Josu Sagardiaren eskutik. Lau. Hortan utz beraz, lehen laurdena Julen. Zer gaitan aldugu, 22 iparaldeko selekzioarentzat 16 Añorgarrentzat, 6 puntuko aldea dago, baina partida nahiko horrekatua egia. Hori da, partida nahiko horrekatua da. Hiru puntuko, hiru saski lortu dituzte iparaldeko jokalariak segidan, horrek ere desberdintasuna egin du, kontan hartzeko da, jakinez Añorgakoek azkenean tiro guti egin dutela, edo saiakera guti egin dutela. Beraz, geriko ikusiko, zer baiten nuen, momentuko nahiko horrekatu da partida. Fisikoki ere, badirudi Añorgarrek ere atxikitzen dutela, edo momentukotz lortzen dutela pivoten eta pareko pivoten. Pase jokoa, kolektibo jokoa, polita zen, Añorgarren partidaz. Entzunen dugu agian zer egiten digun Aitor Marko Añorgako entrenatzailea. Paco Lole barkatu, Paco Lole iparaldeko entrenatzaileak. Soinu arazoa ditugu, baina ezaguna da, Paco Lole Julen piskaten erbatzeko, bare bankuetan dituen erreakzio batzuk, badira, ez dakit, saskibolaia maite duzuenok agian Instagramen begiratzeko kuriositatea ukango duzu, baina badira konpil batzuk, Paco Loreren erreakzio batzuekin banku bazterretan, zinez, sumendi bat da, banku baten bazterrean, hori da. Zen partida
Bere bizia jokatzen duen zen partidan. Ez dakit, zeinek izerdi gehiago botatzen duen jokalariak edo bere artean. Anartean, Añorgako jokalariak jadanik itzuli dira kantxa gainera. Julen Samaniego, Ander Apalategi, Mario Martinez, Josu Briones, eta... Nor falta dut... Eta Ander Apalategi, ez dakit errandutan ez. Eta Ipar Euskolegiko selekzioaren Mikel Santemari eta Luka Kalejero sartu dira. Eta hor dugu ere, Damien Barbier, Maxime Conjon eta Benjamin Daske barkatu. Bai. Début du deuxième quart-temps, 22-16. Iparralde hoita biga, Añorga, Amasei. Lehen baloia Añorgarentzat beraz, Gipuzkoarentzat. Eta Mario Martinez antolatzaileak. Luka... Pase polita lortu zuen hor, sakeleko pase bat, un pocket pass, hola ditzen da saski baloian. Azken momentuan baloia unkitu zuen Iparraldeko jokalari batek. Hor ikusten da, izari desberdintasuna bi taldeen artean, zeren Añorgako jokalari txikienen parean ere, kasik metro bat 90 dituzten jokalariak dira parean, beraz aldea ageri da. Kasik 2 metro Damien Barbier eta Luc Kalejero. Bai, Damien Barbier 2 metro, Luc Kalejero ez dakit metro bat 95, olako zerbait ere. Kantxan dagoen txikiena Ipar Euskal Herriko selekzioaren alde da Maxime Conjon eta metro bat 94 egiten ditu. Eta biko erretxa Damien Barbierentzat bere 2 metroko izariarekin. Eskuinaz. Eta baloi hori galdu egin dute Añorgarek, Zozoki, pase erretxa zen. Barean Mikel Santemari defentsan zuen. Eta... Kalejerok duen baloia. Eta Benjamin Daskek berriz ere, ondoan geratu zaio, baina. Ofegin berko du, zebera bortzatzea ere. Bai. Konfentzartu berko da lehen iruko ezagir baitu, baina gero erostik bi utxekin ditu. Bai, egia da, gogoa emaiten duela olako gaualdi batean, hor ikusiko dugu faltaren errepikapena. Egia da, gogoa emaiten duela olako gaualdi batean, tiro ederrak hartzea, asko hartzea, eta zure baloiak zuk jokatzea. Baina, behar da lagunari pentsatu, lagunarengan pentsatu. Baloia Añorgaren eskuetan Ander Apalategi gorein. Pase polita lortu du. Eta biko polita eskapatu egin zaio Josu Briones egala bere defentsalariari. Jokalariak Damien Barbierentzat eta falta. Bai. Gero Damienek postu hartu zuen hor saskiaren azpian eta... Lekuak egiten dure, bere lekua egiten durarik gero zaila da bere horkeletea. Hori da, partida hasieran aipatzen ginoena, hor ateratzen den bere tokia uzten duen Alvaro del Castilloak defenditzen zuen Damien Barbieren gainean. Eta zaila egiten zaio, zeren 2 metroko jokalari bat da, Alvaro del Castilloak egin behar ditu metro bat eta 90. Eta 10 zentimetroko desberdintasuna sentitu egiten da saskibaloian. Hector Rodriguez eta Josu leftun sartu dira Añorgaren. Defentsa polita, Añorgaren partetik. Bigarren saiakera bat ukango dute Iparraldeko jokalariek. Benjamin Daskek baloia jortik eta libren mahan. Eta Luka Lajek saiakera irupunduz, baina ez. Rebotea Gipuzkoarentzat. Pase polita berriz ere. Piken rola eta irukoa. Komplikatua zen iruko hori. Bortzoko zen pixka bat, eta segiran Lukaelak beste aldera doa, eta... Eta biko polita bai ageri da, bere teknizitatea, bere gaitasunak. Nek ez du markatzen. Kusiko dugu errepikapena Lukaelak kontra erasoan, bere kontrakoaren gainetik. Irukoa dudarik gabe, Iru errebote Añorgako
Julen Samaniego egal pivoteak. Baina azkenean, Euskal Iparraldeko selekzioak barkatu. Baloia errekuperatzen du. Lortzen dute Añorgarrek, konexio hori antolatzailea eta beren barneko jokalariaren artean. Alta ez da gauza egitxa, ikusi zomat zentimetro badiren Iparraldeko selekzioaren penan. Konexio hori bada, Añorgarren. Konexio hori atxamaiten dute, ereski. Gero dutetat pixkat txipi dukatzen dutela edo... Bai. Ez dutela egiazko pivotik edo... Small ball egiten den bezala inglesez. Eta bai, bikoa Kevin Kazoliren eskutik, berak sartu zituen partidako lehen saskiratzeak ere, eta hor, dudarik gabe. Iparraldeko selekzioak ziloa egin du hor, Ja, ez dugu aipatu, 28, 10 puntuko aldea bit aldean artean. Eta bai, saiakera hori etzen erretxa. Damien Barbier badelarik zure intzinean salto egiten. Bere 2 metroekin. Luka Alajek, bigarren saiakera, hau ez da ere. Damien Barbiek errebotea, eta hori bai. Faltarekin. Baztarea da, defenditzen da Barberen. Eta bai. Bigarren falta, Añorgarren zat, Damien Barbiek errebotea ikusten dugu errepikapenan. Pase finta. Eta biko saiakera. Beso onkitzen dio. Julen, Samaniego guru falta egiten. Eta utxartea. Añorgarrek hartu dute utxartea. Aitor Marko entrenatzaileak eskatu du. Zer errango die bere jokalariak hor, Julen? Zer bada zuzentzekorik Añorgako taldean? Be hori antolatzaile eta pibotaren arteko konexio hori pixka bat moztea. Hine ustez hori da partidaren gakoetariko bat. Eta gero berbada egia erran saiakera guti ikusitu azken Añorgarrek tiro guti egintuzte berbada fiteago hori saiatzen direla sasketiko gubiltzen, mainan parean baute ekipa edo talde handiaren edo altuaren talde bat. Beraz, ikusiko gero Añorgarrek edo zen momentuetan eskuta suartzen aldute, irukoak... Bai, entzun dugu Paco Lole hor Iparraldeko mutilen selekzioaren entrenatzailea aipatzen behar zutela bere jokalariek alde azkar bat eraiki haien erasoetan eta 3 jokalariek argi behar zituztela alde batean preseski nola ezan dominazio alde bat eraikitzeko ziren txaskibaloia hori iterazten dizuegu bosten kontra jokatzen dela eta 3 jokalari lortzen bat dituzu gaiten kantxaren alde batean dominazio egoera batean emaiten duzu zure burua, lehen jaurtik eta librea Damien Barbierentzat barnera, 29 eta 18, 11 puntuko aldea Iparraldeko selekzioaren alde. Eta bigarrena kanpora, ze bataila errebotean eta Maxim Konjok lapurtu egin dio baloia. Erori egitea defentsalaria hor. Oh, la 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 la. Julen Samaniego bai doma izaren ekintza biziki polita zen hasiera, baina bukaeran ez da polita geratu. Urkatilak hartzidazko. Bai, urkatilak hartzidazko. Bere urkatilak mendelako baratzean atxemanen ditugu. Eta lapurreta eta kontraerasoa segidan. Eta... nola hutz egin du hori ez du haizu. Ez du haizu. Ekizazu ez dola utxeginen, Damien Barbek... Eta bai, berriz ere. Saiatuko gira berriz izpirituak gure buruan ezartzen, zeren hor bi utxegite hauek ez ziren normalak. Eta urrut izan hori. Hori ere ez normala izanen, txartu balitzen. Normala izanen. Baina ez dute dudarik, Añorgako pivoteek ere hausartzen dira urrun diren tiroak hartzen. Ustez denek tiratzen dute. Badakite, bai. Badakite denek. Haien jaurtik eta teknika perfektua da. Eta haien saskibale kulturaren esartua da hori, tipi da Nikola ikasi dute eta... Bai, defentsa polita, Mikel Zentomari Kaplan, Duana Pauleta Jaren, eta lapurreta, berriz ere, basketa, Luka Alajek, baloia Maxim Konjo, ikusi du Maxim Konjo, baina ez dio eman. Damien Barbiek irukoa, 2 metroekin ere. Zergatik ez.
Zergatik ez. Eta edo zen gizaz holztari hemen gira, hori da ere nindua. Arrazoina du. Egi egiten dugu egia errantzeren 2 metro egiten zuzularik, normalki saskiaren ondoan egoiten zira, zure besoa ondiekin saskia onkitzen alduzu, beraz hortik ez zira mugitzen, eta Damien Barbier osartzen da, urruntzen da, eta 3 puntukoak ere saiatzen ditu, dudarik gabe. Pasea egalera, bajura orain, egalera berriz iskinera, eta konexio edera, bai, ze polita, Damien Barbier, eta Kevin Kazoliren artean konexio edera. Pase bat zuri, pase bat niri eta saskiratzea bukaeran. Baloia orain, Julen Samaniego, ikusten dugu berriz errepikapena, hop, pase bat berriz. Eta biko polita. Hor da baritzen da, fizikoki ainokakoek pixka bat zenoren gainean zapatzen dutela edo... Bai, ikusi dugu emazteen partidan lehenago 3. laurdenean gertatu zela hori, pixkat jaitxiera hori. Ikusiko dugu, Añorgarrei 2. laurdenean jadanik gertatuko zaien. Baina bai, 30 eta 18, desberdintasuna tartea egina da. 13 puntu desberdintasun badira bitaldeen artean. Lau minutu falta dira 2. laurdena bukatzeko, 3 minutu eta 55. Eta baloia, Iban Brualie Endaiajaren eskuetan. Joakim Dupuy, Baionesak, dudarik gabe, bere tiroa, eta bai, garbia, bikoa, zergatik ez, gazte hutsak, 18 urtekoak, berak ere bere tokia badu, selekzio hortan. Añorgarreko orain erantzuna, baina falta bat. Egin diote Añorgako Inigo Marko egalari. Falta gutxi, laurden honetan. Falta gutxi, joko iniz. Tetxate handiko joko izan da. Fase luzeak izan dira, joko gelditu gabe. Zaila zen hori, zaila zen. Damien Barbier bazuen darean. Ez, Iban Brualie zuen. Tiro guziak bortzatzen dituzte baie. Zer, epailari pase bat edo kanaldudeko kamerari pase bat? Laguntzelari, ustez. Baloia Añorgarren eskuetan eta egitmoa emaiten saiatzen. Josu Sagardia antolatzailea baloiarekin egalean, Joakim Dupuy parean, berotokia egiten, eta berriz ere Bizkarrean pase bat, eta orain bai, biko polita. Josu Sagardiaren pasea izan da hori, asistentzia. Eta bai, dugu errepikapena, hop, Bizkarrean, xik. Eta bai, Izajen partidan, Izajen gestuak ikusi behar dira. Eta hirukoa, erantzuna, segituan, Kevin Kazoliren eskutik. Berari, hasi da berotzen, horkatilan kilikak bazituen, eta hasi da hirukoak plantatzen. Bagnera eta saiakera biko egetxa, Mikel Fernandez Ferrerozen eskutik. Iban Brualiek, orain baloia. Zailu Diopen blokeoa, paserik ez. Joakim Dupuy, baloia berriz ere. Hausartuko da ez, aldiuntan ez. Eta baloia ebatxi diote Añorgarrek. 2 minutu falta dira laurdena bukatzeko. Eta zergatik ez. Eta zendako ez. Ez, baina ez. Bazterreko xerra onkitu du, taularen bazterreko xerra. Benjamin Dazkek bere hiruko saiak eran. Eta zer dio penaldia. Unek ere utxiten. Eta akidura sartzen da, utxartea fitesko ukango dute jokalariek pausatzeko. Zera zen hori, falta sekatzen zuen eta azkenan baloia errekuperatzen du. Eskertzekoa da, Josu Sagardia jokalari hori errepikapenan ikusten duzuena.
bere jaurtik eta saiatu duena. Eskertzekoa da, zeren berarekin antolatuta dena, berak du Añorgarekin lotura egestu. Eta intzineko, eta hor, biko polita ikusten dugu ere Añorgarren partetik. Intzinen berezula antolatu eta egestu Eta iraurgitarren aldetik, Aitziber Besga entrenatzailea ere eskertzekoa da, berak du antolaketa guztia egestu ere. Beraz, biei esker handi bat. Eta shoa egin ere, eta bai. Josu Sagarria ausartzen da, ez da beldur. Kantxan txikiena da, baina bere paseekin eta detaile politak eskaintzen dizkio publikoari. Iban Broiek baloia egalean, step baka, tiroa eta ez. Labur geratu zaio saiakera. 36 segunda bigarren laurdena bukatzeko, lehen zatia bukatzeko, eta baloia pausatzen dute. Añorgarrek, iruko saiakera. Eta aldiuntan bai. Inigo Marko egalak. Eta meka puntara guilu dira, Benjamin Dazkelen muturran plantatu dako irukoa. Kasik fisiko berdina dute biek, egingarria da. Eta biek irukoa biziki maite. Aldiuntan bai, laugarren saiakeran. Laugarren saiakera edo irugarren irukoa maiten du. Irugarren irukoa eta laugarren. Hau eman balu, emaiten nion segidan jokalari oberenaren saria Inigo Marko egalari. Berrogeita bat, iparaleko selekzioarentzat, goitabi, ipargako taldearentzat, oita zazpi bakatu. Bai, zer gaiten aldugu, Julen. Bitxiga da, zeren impresioa maiten du, tarte handia dagoela bitaldeen artean. Bai. Emaitzak hori maiten du, afitxak eta gozan hori maiten du. Baina, kantsa gainan ez du emaiten hain desberdintasun handia dagoela bitaldeen artean. Emaiten du Añorgarrek untsa erantzuten diotela ipajaldeko jokalarien fisikotasunari. Hori da. Gero, saiakera gehiago ginituztela ipajal... Et nous allons démarrer donc avec Joachim Dupuis. Beraz, zuen pixka bat estatistikak. Bai, ipajaldeko selekzioaren aldetik, puntu gehien markatu dituena Kevin Kazoli izan da 10 punturekin, eta justu atzean, Iban Broiek bere irukoekin, eta bai, eta zer notatzen aldugu ere, egeboteetan, bai, Damien Barbier danik, 7 egeboterekin, iru... 7 egebote. Aniz da, 10 egeboterekin bukatzen zularik partida bat jadanik ez da geizki, eta 7rekin jadanik egitea erdiko utxartean, ez da geizki bat ere. Eta gero irukoetan, edo tiruetan ere uneko 27. Hau, bai, tiroetan da, euneko 27, ez da sekulakoa, baina aldiz, 3 puntuetan, euneko 37 dira, eta hori, ederra da. Dira NBA-ko standarrak horiek, euneko 20 ingurutan izaitea, ez da geizki. Eta egoaldeko, barkatu, Añorgako taldearen estatistika batzuk aipatzeko. Marka aski horikatua, jokalarien artean, kasik denek saskia sartu dute. Bai, Ander Sanchez eta Mario Martinez izan ezik, beste guztiak saski bat bederen lortu dute, eta joko denbora ere nahiko orekatua da, Ander Sanchez aparte, kasik denak entzunen dugu Añorgako entrenatzailea pixka bat.
Eta jokora itzuliko gira, ikusten dugu erdiko utsartean 3 puntuko konkurtsoaren finala ukanen dugula. Eta Joakim Dupuy hor dugu Baionako antolatzaile gazte utxa 18 urtekoa. 3 puntuko konkurtsoaren finalean. Arauak biziki erretz dira, 5 posizio, 3 puntuko majaren inguruan, eta 3 jaurtiketa posizio guztiz. Eta hor, bere azken 3 jaurtiketak eginen ditu Joakim Dupuy Baionesak, Abiron Baionen ari denak. Bederatzi amabosten gain, Bederatzi amabosten gain, 3 puntuetan, ez da zinez ez da geizki. Ez da geizki. Eta kantsa erdiko jaurtiketa gutxitik kanpo geratu zaio. Hori da ere Euskal Star Game Majuren, hori da konkurtsoak. Ameriketan ere horako konkurtsoak bat dira, ez? Fukien, ustez, aldik ispiratu gira, hori da. Ez dugu deus asmatu. Konkurtsoak dira, beraz, ber konkurtsoak dira, mate edo dunk konkurtsoa, 3 puntuko konkurtsoak gira hor. Eta hori anorkakoaren aldi da, hor dugu. Aitor Rodriguez pibota. Aitor Rodriguez pibotea, berak klasifikazioetan ere emaitza eder bat lortu zuen eta finalerako klasifikatu zen, 3 puntuko konkurtsoaren finalerako. Eta gero da, finalean ere perlak bezala ariaren erdian sartzen direla bere baloiak saski barnera. Partida denboran 3 batzuk eman dizkigu. Aitor Rodriguezek, bere azken 3 saiakerak, iskinetik, eskuineko iskinetik. Azken saiakera lortu egin du eta orain kantsa erdiko saiakera. Voilà, il est chaud maintenant, Aitor, il est chaud. Berotia da. Hau, beroketa zuen. Uste dut gaizki ulertze bat izan dela. Allez, c'est parti. Orain bai, bero dela, beroa. Aitor Rodriguezek partida denboran, lehen zatian, 3 bat lortu du. Iruren gain hori da, beraz, eguneko 33, ea bere portzentaia hobetuko duen konkurtso finalean. Eventukotz, 4 sartu ditu. 6. Horein, eskuin iskineko tokitik beste 3 azkenak. 2 azkenak. Azkena. Joakim Dupuy zumat egin du, ritzen zira, Julen, sortzi egin duela uste dut, baina nahi segur. Eta hor, zazpitan da Aitor. Gutxizutxe egin du bere saskia. Ikusten da bere talde guztia, sinesten zuela. Eta beraz, Joakim Dupuy irabazi du saria. Baiones gazteak. Eta orain. Denek goitatzen dugun momentua. Goitatzen dugun momentua. Gerezia biskotxaren gainean. Lehenik egia da, lehenik emango diogu bere saria Joakim Dupuy antolatzaile gazteari, Baiones taldeari, Baiones gazteari. Hemen sortzi urte. Zer mailatan ari dira, Baiona? Baiona ari dira... Kola bat pausatzen didazu hor, Julen, ejango nuke... Departamenteko azken mailan, ustez. Edo maile gorenean. Bai, debat edo EG-iruan, ez da gitzusen, bai. Debatean nik uste, edo... Bai, hortik hasteko. Bai, eta orain izango da, ipatzen ginuena, denek itxoiten dugun momentua, dunk konkurtsoa edo mate konkurtsoa. Esplikatzen aldi guzu, pixka bat, zer den, deja, dunk bat? Zer da dunk bat, Julen? Dunk bat da baloia eskuarekin, zuzenean sartzen delarik, saskiaren barnera, eta hori ez dakit nola... Bai, eskuek saskia unkitzen dute hori. Eskuek saskia unkitzen dutelarik, bai, hori da.
Hori da, eta usu dira ekintza edo ekitaldi espektakularrak, espektakulua sortzen dute. Hori da, espektakulua sortzen dute, usutan saski baloi partiden laburpenetan ikusten diren irudia iniz dira dunkak, hori baitute ikusgarritasunen gehiago emaiten jokoari. Da, behar dira, kriston baliapide fisikoak dunk bat lortzeko, zuk ez dakit julen, baina nik ez dutxekulan lortu dunk batean egiten. Nik ere ez patxi. Nik ere ez patxi, baina agialegun batez. Ez da berantei. Hiru parte hartzaile ukanen ditugu. Endaiako parte hartzailea Iban Broalier izango dugu, lehen zatian ikusi duzuena, irupunduak sartu dituena. Ondotik Luc Calégero ukanen dugu, Azparneko egala, Azparneko lehen taldean arinena. Eta izango dugu miarritzeko jokalari bat. Versailles, Théo Versailles. Nik uste. Bai, Théo Versailles izango dena. Izango itia Whiskas du Théo Versaillek, beraz ikusiko du bere... Miarritzeko jokalaria, bai. Bai, hori da. Whiskas, eta beraz ikusiko dugu bere mustatxa... Bere mustatxa kilikan hasiko denetz gaubuntan. Azparneko... Deux dunks consécutifs. Entzuten duzu, isiltasuna egiten da gradan. Luc Calégero, azpandarra hasiko zaigu. Bisaiak eraditu. Allez, et on fait du bruit si vous aimez. On fait du bruit. Hori deitzen da, egera bat. Ailtzin egera bat edo... Aize egera bat. Aize egera bat. Tremblea bam edo zakite. Hori da. Zenta besoekin egiten du egera baten mugimendua bezala, badakizue. Egera baten egaren mugimendua. Nahiko zaila da, Eta bigarren saiakera. Bigarren saiakera, kasik destu berdina, baina bizkarrez. Eta lejo eta nola ezan. Solako majaren ondoan. 87 pour le deuxième, donc 89 et 87. Eta 89 lortu zuen bere lehen saiakeran eta bigarren saiakeran 87 puntu lortu zituen. Puntuazioa eunen gainean da hori da juren. Vous avez compris le jeu, il faut faire des bruits si vous aimez. Théo Versailles aldia orain. Théo Versailles, miarriztarra. Théo Versailles, metro bat alaguita emezortzi egiten. Kasik bi metro, Eta hor, ez dira bat ere argumentu berdinak, Luc Calégero airatzen zen, eta Théo Versaillek bere indar guztia. Bere indar guztia maiten du baloiaren gainean, iduridu baloina zartatuko dela saskiaren gainean, BIM! Eta horrein bai lortu du. 88 decibel. Ez dakit zer egin dion saskiak Théo Versailles, baina ez du biziki maite saski hori, zaflakoak emaiten dizio saskiak. Encore un dernier. Azken... Bigarren saiakera, zonbat lortu du lehen saioan? Lehen saiakeran ez dut entzun. Bigarren saiakera Théo Versailles entzat. Saiatu du egiten Luc Calégerok egin duen lehen mugimendua. Eiera, haize eiera. Eilan berak huts egin du lehen saiakeran. Eta bigarren saiakera ukanen du orain. Zedo maia, taularen kontra baloia bota zuen. Eta bi espuekin ez zuen erreperatu eta sartu, baina ez du lortu larugoita zazpi. Donc 87 qui est retenu. Et maintenant le dernier concurrent d'Andaï, Iban Broalier. Eta orain, Iban Broalieren itzulia izan dira. Pour faire du bruit, il faut attendre qu'il fasse le dunk. Ez da berfisikoa, c'est parti, Iban. Eta latonoita amika. Baloia bota zuen, baina. Zer espero dugu Iban Broalier? 360 bat, zure ustez? Kasik, eta gainera ezkerraz. Kasik 360 bat, baloia bere buruari botaz. 360 bat da, zure gorputzak itzuli oso bat edo buelta oso bat baiten jolarik. Eta bi eskuzen. C'est pas loin, Iban. Encore un coup. Bai. Epaileak azken saiakera bat utziko dioten uste dut baietz.
publikoa badu, zaleak hor dira. Allez, dernier coup. Zere urguneki. Eto zaio eta hor bigren C'est un copain d'Andai, on lui donne une dernière occasion. Ulertu dugu egin nahi duena, baina... Allez, il y a la fatigue du match. Allez, bravo. Bravo à tous les trois. Donc je rappelle, horretarazten dugu behar da, publiko zabalak ez du neurtzen zein zaila den dendu bat lortzea, baina ze altu eratan da hor... Zaila ondia zelerarik egiten da, baki, Saskia 3 metro eta bostetan... 3 metro eta bost, Ara, beraz, hora da, gainerat tartean berda ere baloiaren 20 zentimetro gehitu baloia sartzeko. Eta badute lehen zatiaren akidura. Eta lehen zatiaren akidura biztan da, baina hasteko Luka Legerok impresionatu da. Bai. Bat ere hori itxoiten, eta... Eiera politak. Eta maila hondiko, maila hondiko mateak edo denkin ditu. Eta konkursu ere horoak. Beraz ikusen zuleak deskubritu dute ere zerten hitz tekniko batzuk deskubritu dituzte. Eiera bat, 360 bat. Urtatzez familia afarietan ateratzeko hitzak. Eta epizkat aipatu ditugu estatistikak, baina ez gira luzatu ere gehiago horren inguruan. Hori, derberritasuna 3koetan egiten da, eta gero bai jaipatzen duzu, Damien Barbiek 7 rebote hartu ditu. Lehen zatian... Eta Luka Larrek bost. Luka Larrek bost. Luka Larrek bost. Tipia delarik. Tipia delarik, eta... Kevin Kazoli da nagusi markatzaileetan, 10 punturekin. Iparleko talaren zate, eta ondotik berek beran Ibel Moraie beraz. Sartu ditu eta Damien Barbier, azpandarrak, zazpi, etxen. Bai. Ere azpi marratzeko. Eko nituzke paseak ikusi, pase batzuk badenetz, bai ara, nahi nuen ikusi. Bost asistentzia Kevin Kazoli dentzat, ez da geizki. Horretara eta mailu egin ditu Iparraldeko taldeak. Ez dakit Añorgakoen partetik ere asistentzia batzuk ikusten lehitugunetz, baina pixka bat gutxiago izan dira 8 taldean eta 2 lortu ditu Ander Apalategik. Zenen Jostagarriak ere bare bat lortu zituela, baina? Bai, egia. Lehena ez zaion martu izan. Aldiz, Josu Brionesek adibidez 3 baloi galdu ditu, Julen Xamainagok ere beste 2. Hori zaindu beharko dut. Baloiak elo dituzte ere, hori ere kontan hartzeko den datu bat da, faktore bat da partidan, zumat baloi galtzen diren. Bai, uso egiten da jazio hori ez, asistentzia kopuru eta baloi galtzen artean, baloi galtzen zenbakiaren artean. Beraz, bai, ustez horiek izango dira bigarren zatiko gakoak ez, Julen baloia zaindu beharko da, zenta gauza hausko jada, gauza preziosoa da, baloik bat, beraz, zaindu beharko da. Efikaztatea ere, tiroetan. Añorgatarrek bakrik 3ko sartu dituzte 10 gain, besteek 6, 6 gain, mena 6 ere tartea handia da. Bai. Eta partida berriz ere 3 minutaren buruan isiko zaigu. Beraz, jokalariak berriz beroketara itzuli dira. Eskertu nahiko genituzke ere. Horren ere? Hasti da denkatzen pixka bat. Bai, dut saskia dardarka arizera ere urdinen aldetik edo txuri urdinen aldetik. Uste dut, ze uste duzu, jelostu direla edo... Inspiratu edo motivatu dira, animatu dira. Motivatu dira. Bai, bestalde ere mugitzen da, saskia. Saskia mugitzen da, Bai, eskertu nahi dituen Beñat Mujika, Gipuzkoako Federazioko entrenatzaile bat eta arduradunetariko bat. Berak ere kontaktuak errestu baitzkiu hegoaldeko talde begira eta iraurkiko Ibon Guridi, jokalari ohia, gaur egun klubaren arduradun dena eta berak ere antolakuntza errestu digu asko, beraz bi esker, bi pertsona horiek. Voilà, pendant la fin de l'échauffement, je vous annonce que donc,
à la fin du match, il y aura un concert de Los Pequillos et donc vite après la fin du match. Et pendant qu'ils s'installent, nous continuerons donc le petit concours challenge du tir du milieu du terrain. Donc préparez-vous à marquer vos paliers. Eta entrenatziren artean ere bi estilo desberdinak ikusten ditugu Andoni Castillo eta Paco Lore iparjaldekoen taldean nahiko zainetan diren bi entrenatzaile eta aldiz Aitor Marko Añorgako taldean nahiko lasaian, nik ez dut entzun batzen oraindik, eta bada 14 puntuko desberdintasuna bi taldeen artean, baluke egitekorik. Baluke egitekorik, eta erranen du, gero entrenatzaile bakustak badu ere bere komunikatzeko manera, beraz bere estiloa ere, eta bere estiloa hori dira. Hori egiten behar hasteko nik ez dut zagutu entrenatzailerik, kalme den entrenatzailerik. Zaila da, proba bat da, talde bat. Proba bat da, bai. Zuk egin duzu daia, Patxi? Egin izan dut bai, gaztetxoekin. Hauek ez dute jasoten. Entzunen dugu preseski Aitor Marko, Añorgako entrenatzailea. Tienen que recibir que vienen a recibir los pibos. Vale, ez dago ganazori important. Jasotzen dugula hemen, se la podemos devolver al base y el base manda. Vale, bi orengoz está costando bastante atatzea, porque os van a presionar mucho la salida. ¿Salir aquí? ¿Salir aquí? Hori? Vale. Bai, baloia ateratzean presio emanen dietela erraiten du Aitor Markok. Vale, y repito, ez ez jolas indican un buen bloqueo con espacio para jugar hacia canasta. Han salido un par de cortes. Blokeoak ez erabili behar direla. Eta antes ere, un poco más de agresividad en defensa. Eta agresibitate gehiago behar dela eman defentsan. Bai, egia da, defentsa individuala dela bi aldetarik, eta beraz, blokeoak gako eder bat izaiten aldirela. Zer da blokeo bat, daiak, Julen, esplikatzen aldi guzu zer den? Blokeo bat da... edo pantaila bat ere egiten da. Pantaila bat, blokeo bat da... Egeran eskizela zet esplikatzea. Jokalari bat libratzeko teknika. Jokalari bat libratzeko teknika bat. Zure aldeko jokalariaren gailan defentsan ari den jokalari bat blokatzea, zure jokalariaren libratzeko eta... Zure gorputza erabiltzen duzu mugu bat egiteko eta zure jokokideari bidea erresteko. Hori da, teknika bizki geratu da edo beti erabiltzen den teknika bat da, eskibaloian. Eta horren inguruan ere, hainbat sistema ere ekitzen dira. Pick and roll famatua, pick and pop. Kantsara itzuri dira bi taldeak, 21 Iparraldeko mutilen selekzioarentzat eta 27 Añorgako mutilentzat. Hirugarren laurdena hasteak dugu eta baloia Iban Broyaren eskuetan. Luka Alajore. Añorgak defentsan, gogor. Baloia Iban Broyeri egalean. Ez du dudatu, lehen zatian bere hirukoak hartzen. Donibaneko gaztetxoa ere, eta biko erretxa, pase polita eta biko erretxa. Ez dugu aipatu bainan kantxan bere ikusiko dugu errepikapena lehenik. Pase polita saskiazkian eta biko erretxa. Bai, ez dugu aipatu baina kantxa gainera bere sajera egindu Devan Josef Donibaneko antolatzaile gazteak, berak ere 18 urte baizik ez ditu. Eta metro bat, eta 76. Metro bat, 76, Patxi? Bai, 76, metro bat. Ez dugu komentatu baina Añorgakoek baloia galdu dute. Berriz ere, ekinon partiden gako bat zain. Zaindu behar zela. Zaindu behar zela, berriz ere. Eta orain. Eta Zailu Diop, Jamaika, Iparraldeko selekzioaren alde, ez dugu sobera ikusi, mentukot partida horretan, alta, badu, kriston fisikoa berak ere. Sobera ikusi, baina gero ala, saskibaloia hori da, jokalari batzu hainitz ikusten dira, baina batzu gutiago, baina hainitziarekin eta itzaleko lana egiten dute, beraz. Hoja dira defentsa. Ez du haizu hori txikitea.
Bai, laugarrena. Ez du dudatzen. Laugarren irukoa, Amabi puntutan izan behar da. Bai hori da, 9 puntutan zen erdiko utxartean eta orain laugarren 3 puntuko horrekin. 12 puntutara ailegatu da. Kasiko goi puntura entzina hartu dute. Jadanik izan zen Iban Broalie, uste dut Jasko Euskal Starriemean, berazela atera MVP, jokalari oberena. Eta hor, bidea hartzen du berriz ere, Bidea hartzen du berriz ere. Usu tribea eta gaztea ere, Gazte utxa. 21 urte. Lugarren postuan ari dira. Dunketan ez du bere talentu guztia erakutsi izan, baina kantsa gainean bai hor da. Irukoetan beziki. Pase polita. Badituzte aukerak, Añorgarrek markatzeko, efikazitatea falta dute. Eraginkortasuna falta dute, baina aukerak badituzte Añorgarrek. Eta pase polita berriz ere bai ikustekoa zen. Josu Sagardiak berriz ere, eta bai. Esku. Batzutan arriskutsua izaten, joko hori eta... Bai. Zeren denbora usten dizu defentsalariei defentsalarik ikitzeko. Eta berriz ere Iban Broaiek. Berroita 6 eta 29. 17 puntuko aldea dago. Eta kontaktua fisikoa jokalarien artean, Luka Alar eta Josu Lertxumiren artean. Eta biko erretxa. L'équipe Añorga revient Xamaniagoren eskutik. à 46. Koitameka, berroita 6. Zef, irukoa. Horrek errebotea hartu edo errebotea edo ezakit pase bat zeitan zen hori ere. Pase luze bat eganen dugu. Pase luze bat. Errebotea Luka Alarrentzat, jadanik ez dakitzen motua zituen erdiko utxartean, bost. Eta bataila baloiaren posesioarentzat. Bai, eta bakarrik zegoen Julen Txamaniego kontra erasoan, baina iparaldekoak itzuli dira. Eta errebotea hartzen dut Julenek, ze lana egiten duen. Itzaleko lana ipatzen ginuen. Eta urratxak, istukatzen zizkio. Ez dut ulertu. Mikelez. Txistu zorutzatu honek, Pol Azparren Zanet. Eta bai, Pol Zanet. Pixko dugu berriz egin duen, bai. Bere zangoa altxetu baitu, bai. Zapeti ere... Ez da zientzia xuxen bat. Ez. Eta falta ofentsiboa, Damian Barbiek. Ustez horre errepikapenan ikusiko dugu kontaktu gehiagizkoa izan dela blokeo bat pausatzerakoan, pantaila bat pausatzerakoan. Eta irukoa dudarik gabe, eta bai, bajura! Berotu baita ere. Aitor honik ez bai, berotu da. Bere seria segitzen du. Ez zuen ulertu beroketan zela. Eta berba hor ez du ulertu bukatu dela ere. Segitzen du bere seria. Usten dugu erretikapena, buf. Barbiek posizio hartzen du. Saskiaren, bere irukoak Saskiaren inguru guzia milikatu du, Saski barnera sartu haintzin. Eta hor. Eta bigarren falta, Añorgako. Bai, Saliu Diopek buru atzean minartu du. Eta aldaketak, bi taldeetan. Añorgan Ander Aparategi eta Josu Briones sartu dira. Eta Iparraldeko taldean uste dut Teo Berzai sartu dira. Josu Sagardiak baloia orain, baloia berriz igotzen. Eta erukoa, eta celebrazioak ibeletik. Eta bai, Josu Brionesek aipatzen ginuen. Bere arkua atera duela, fletxa bat tiratzeko. Eta 11 puntuko desberdintasuna bakarrik. 11 puntara horbildu dira berriz. Eta bai, eta baloina gainera Añorgarrentzat, ez da Alimaneko desberdintasuna. Ez da Alimaneko desberdintasuna, su hartzen badute, iruko eta sartzen dituzteraik eta fite. Begira, beste bat. Eta bai!
Inigo, no, ez da Inigo Marko. Aitor Rodriguez, eta bai, Aitor Rodriguez. Bere seria segitzen duena. Hotel balean batean moz bezala, giratzen du. Maxime Bonjo. Appa! Rebotea berriz eda Niorgarrentzat. 8 puntuko aldea, partida tinkatzen ari zaugu juren. Bai, pixkat erabea zen txistuka da hori, uste dut arbitroak ere etzuela sinesten, etzuela bortxaz egin nahi. Eta aldaketak bai. Mikel Santemari eta Kevin Kazoli sartzen dira. Eta Ivan Broye eta Devin Joseph ateratzen. Devin edo Deven? Ez dakit, inglesez erren behar dugu, Devin. Eta beraz. Segundi peneskularia, irukoa. Bai, pixkat ausartia zen iruko hori, bazu ere aurkaria parean. Bazuen denbora ere. Zagin gizak dugu erakutsi maila hondiko bukelaria dela. Eta falta egiten. Ez dituzte bi jortiketan jogo garen orain Niorgako jokalariek, baina baloiaren posesio garen dute, berriz beraien erasoa eraikitzeko. Uste dut, 12 puntu kasik 12 puntu segidan jarri dituztela Niorgako, beraz, hori da erestaki baloia, partida bat eta sekuran fite ere beniz partidan txartzen alzira, eta Niorgako hori txasko erakutzen aukute. Piskat luze saiakera hau, Josu Gionesentzat, horrein txetan 3 puntuko bat eman zuen. Piskat luze geratu zaio. Zai, hori, bikoa da hori. Rebota eta kontra erasoa. Parategik du hori eskuetan. Bai, falta. Falta laugarrena, À la fin du troisième quart-temps, nous allons Añorgarrak bonusean izango dira orain igoiti. Hori da. Eta iparlekoak penalitatean. Eta Mario Martinez eskolta. Terrenura sartu da Josu Schwagerdiaren ordez. Eta zailu dupek kasik baloia rekuperatu du, baina ez. Añorgarren eskuen artean da beti. Eta pase polita bizkar gibeletik. Eta irukoa eskasa. Hori sartu balitz. Pase politak, gauntan ikusten dugu, Julen. Bai. Iparjaldekoek, baloina. Zai, Rutegi. Ikatzen dituen Damien Barbieren 2 metroak, baina Teru Berzaiesen metroa eta 98 ez dugu aipatu. Txenditzen da ere, saski azpian. Ikusi zuen bere jokakidea. Zailu pekuntza antizipatu zuen. Spiko lehoan desmarkatzen, baina bai. Eta Julen, Semaniago mankura itutzen da, eta Albarrio del Castiok, Gal Pivotak ordezkatzen du, barnean. 3 minutu falta, nola ikusten duzu laurden horren bukaera, Julen? Añorgarrek lortuko aldute golatzen, behiz? Kusiko, gero bizikifite beste aldera ere pasatzen da, Baina... Bai, falta... Azteko momentuko dinamika Añorgarren alde da, hori sigur da, gero ala, partida ez da fini. Nik petxatzen hori egan fisikoki, irugarren laurden hori urtan erabak egarria da, fisikoki, baina hor, azkenan dinamika zentzu zaldatu da. Irrigarria da, nola, faseka funtzionatzen dut Añorgarrek, su hartzen aldute hor, 2 minutuz, 3 minutuz, 3 puntu bat, 2 puntu, eta hor dira berriz, zure bizkarrean. Lehen jortik eta librea barnera. Zertu puntara. Eta bigarrena ere, eta partida
posesiotan jokatzen da orain. Hori da, tinkatzen ari da partida. Saskanaka. Saskibaloien usu posesioak aipatzen dira. Eta gira ere defentsak ere gogortzen ari dira. Golpeak abiatzen dira, baina giroa hona da bitxokarien artean. Eskuka bat maiten diote bat besteari. Apalategik hartu du. Golpe bat. Kali bat. Bai, Saskibaloian usu posesioak aipatzen dira, eta egiten da, 6 puntu desberdintasun dirarik adibidez. 2 posesio direla, zeren 2 puntuko saskiratze lortzean, berdinketa lortzen da. Hori da. Posesioka, bat ez ere partida bukaeretan posesioka kalkulatzen dira gauzak. Estrategiak. Baloi adibidez, eta duarik gabe. Ainorgarrek partida eramaita lortzen bali badute, egin ustez, Aitor Rodriguezek bere karta ukanen du MVP isaria ukaiteko. Bai. Bere suzko 3 puntukoekin. Eta bai, Maxim Gonzo beren aldea izanen da, jaurtiketa libren enteratzeko. Zaldiop ateratzen da, eta Damien Barbier Espainiako jokalariak ordezkatzen du. Horri ala, berbada Saskiaren azpian izaera edo ondiago bat edo indartu nahi du. Bai, sentimetroak. Sentimetroak gehitu nahi dituzte. Uste dira hor, markatzen duan nitz Damien Barbier eta Aitor Rodriguez. Eta Teo Berzai ikustean Saski azpian eta Niorgako beste biak gerita desberdintasuna handia dela. Eta Maxim Konjok bigarren Saskira, bigarren jaurtiketa librea lortu egin du. 29 eta 22, 7 puntuko tartea bitaldeen artean berriz ere. Eta sistema, adarren sistema deitu dute Ainorgatarrek. Adarren sistema famatua. Ausartia zen bazituen 2 metro bere parean, 2 metroko mugu bat, gehi besoa. Eta alta, uste dugu errepikapena hor, espalda pasatu du. Eta saskiratzea lortu. Michael Santemarik horrena. Bon. Minutu bat 30 segundu falta, 5 puntuko tartea. Nahiko ginuke altsatu eta hori egin, mainan horrentzat beharko liatezke Ainorgatarren bizpairu 3 puntu berdinketa lortzeko eta hor bai zinezko partida okango ginuke. Bai, biko erretxa, bakarrik zen. Biko erretxa, gero, dute hainbeste aterabiderik atxemaiten, perleko jokalariak. Bai. Azken aterabideko jortiketak dira, diguziz. Hori da. Defentsa gogorra da ikusten dugu gure parean hor. Defentsa gogortzen ari direla. Bai, jokalariek nahi zuten biek baloiaren posesioa rekuperatu, baina epaileek iparraldeko selekzioari itzultzea erabaki dute. Eta horre, zentimetro gehiago gehiteko gizan, Luc Calejero. Zentimetro gehiago eta dunk gehiago, kusiko dugu. Mate konkurtsuaren irabazduna dugu gure parean, Luc Calejero azpandarra. Jaz mate batzu izan ziren? Jaz mate batzu. Partida denboran? Partida denboran, bai, partida denboran ere ikusiko duzue. Nahi bali maduzue Instagramen jazko edizioaren bilduma ikusi, peio iregarai argazkilariaren eskutik. Ikusiko duzue, mate batzuk izan zirela mate batzuk. Taularen kontra partida denboran dönkatzen, Iban Broaiek hori eskaini zigun, errepikapena ikusten du tartean. Eta bai, eta izan zen egira bat ere kontra erasoan, beraz izan ziren jokaldi eder batzuk. Egia horretan ez dugula oraindik dönkikukan mutilen partidan. Ez gero... Mokofinak bilakatu gira, jaz hainbeste dunk ikusirik, orain edizio guztietan eskatzen ditugu. Bigarren jortiketa libroa, Barnera, Teo Berzaien eskutik. Tartea desberdintasuna onditu dute berriz ere, perlekoek. Bai, 8 puntuko desberdintasuna da bai.
30 segunda hirugarren laurdena bukatzeko, baloia Añorgakoen eskuetan. Hiruko saiakera, hau ez. Eta baloia rekuperatzen dute azken, seguraski azken erasoa, laurdeneko azken erasoa. Beretzi segundu giltzen zaien, uste denbora hartuko dute azken posizionetatik tiro baten atxamaiteko. Azken erasoa eraikitzeko. Alta defentsa gogo jala, ipajaldeko dekoralion partetik. Ea ze posizio lortuko duten. 5 segundu falta dira, baloia deja. Hortan utz, 52 ipajaldeko selekzioaren zat eta 54 Añorgako mutilen zat. 8 puntuko desberdintasuna badago bitaldean artean. Izan dira momentu batzuk hirugarren laurden hortan julen, nun nahiko ginuen pixkat altxatu oiukatu, zeren Añorgatarrak lortu dute horbiltzen eta hor berriz lau puntuko tartea berriz. Hortxe. 5 puntura edo horbildu dira. Gero laugarren tartea gelitzen da, laugarren laurdena gelitzen da, eta ikusi dugu Añorgarrek ere gai direla dozen momentutan su hartzea eta bizikifite parteari berriz lotzea. Beraz horre, ez da derrudukatua, 8 puntu dira, bada partida polita. 8 puntu sasi boloian, ez da deus. 8 puntu, ez da deus, 8 puntu eta marx segunduz edo. Erraiten da usu, minuta batean 10 puntu desberdintasun direlarik, ezin dela gehiagoa japatu. Baina 8 puntu, erraiten duzun izela, hori eta marx segundu, 20 segundutan agintzen dira. Entzunen dugu Aitor Marko Añorgako entzumentzailea. Une course de dingo. Toi, ouvre les phares. Fais, si tu veux, si tu hésites, fais. Si c'est pas possible, c'est bon? Ils seront là. Et le deuxième temps, tu es là, tu as reçu la balle, tu n'as pas pu sur ces deux coups. Le piqueur va s'écarter de là et de là. Tu donnes à celui que tu choisis et tu lui fais pique. Et nous, on ouvre tout avec le pic. Et vous au 4. Et là, on anime. Kick, passe, extra passe, drive. Avec que des mecs pour tirer. Toi, on remonte. Alde batetik ez da ulergarria da, zeren aldea ez da garrantzitsua eta bere jokalariak behar dituzte kontxina argiak. Bon, il est peut-être parti. On va lui remettre, on connaît bien, Charlot Etxezarreta, vainqueur de la Bourriche, numéro 31. Alors s'il est encore là, il peut venir encore. Eta ikusten dugu Paco Lole nerbatzen ari eta beti defene bankuan. Ari dira gestuak egiten, bere jokalariak. Eta bai, egiten izan bezala, bere gestuentzat famatua da Paco Lole. Allez, c'est parti! Azken laurdena julen, 52 ipajaldeko taldearen zat, eta 54 Añorgako mutilen alde. 8 puntuko aldea. Eta lehen baloia txuri urdinen zat. Josu Lertxundik hasik du baloia, baina Mikel Fernandezi pasatu dio. Eta saiakera, baina jebota rekuperatzen dute eta bigarren saiakera bat ukan dute Gipuzkoarrek. Kasiko patzen bat rutsin dut ez ere, bai. Bai, biko komplikatua, aurkaria parean zuen. Eta Benjamin Dazkek, irukoa, baina luze geratu zaio. Rebotea Lukale Gerot. Labrantela erabilidu. Opa! Zen, eta bai, erantzuna segidan. Ez da antzi behar defentsa. Untsa da puntuak markatza, baina defentsa ez dute antzi behar ipajaldeko mutilek. Lukek du antzi defentsa. Lukek. Izenak botatzen ditugu, bera. Joakin Leku, Baien Esak, baloia eskuetan. 3 puntuko konkurtsoan finalan geratu zenak. Eta bere jokokideak du 3 puntukoa markatzen. Kevin Kazoli, miagistarrak du 3 puntukoa emaiten. Bai. Xarea berriz lantan ezartzen dute. Uste dugu errepikapena.
eta agian entzunen duzu Pakolole Iparraldeko mutilen taldearen entrenatzailea atzean oiuka, horroaz. Pikoa da hori edo... Hortzen dute, batailatzen Añorgatarrek, errebotean, erreboteak erzaituzte, eraso fasean erreboteak erzaituzte. Egia, bigarrena da hor. Alta txikiagoak dira, begira ikusiko dugu hor saiakera hau, partnera erortzen. Luka Legerok, baloia Iparraldeko mutilentzat, Benjamin Dezkotoren galean, Luka iskinean, saiakera, eta Edu teknika bat jokalari horrek, egeri da goi mailan aritu izan dela, zeren Badu teknika bat zinez partikulara. Hiru puntuko saiakera, luze. Eta horre, berriz ere. Berriz ere, rebotea, Bai, agia da. Alta zentimetroak badira, gainean. Gero, rebotean hartzea teknikoa da ere, bada teknika bat, eta ere blokatu, zientzia bada, ikasten da, zibidanik. Timing bat, bada. Ikusten dugu, jak. Atxamaiteko. Erkulatiko dola, eta Kazolik bere gorputzarekin edo falta egiten duela. Lehen falta, beraz. Asantza ukandu, zeren Añorgako jokalariak oina kanpoan ezagri zuen, jokoz kanpo. Zuen horrek kusi. Saiakera. Julen Samaniego zen hori. Bai. Horre, teknika fineziaz. Usten dugu errepikapena. Bai, bere besoa pasa zuen azpitik. Bederatzi puntuko tartea, horretzen gira lehen edizioan, Euskal Stargemaren lehen edizioan, nesken eta mutilen partidak puntu bakar batean jokatu zirela, puntu bakarreko desberdintasuna izan zela, eta jazko edizioan, nesken partida azken jaurtiketa batean, azken segundoan jokatu zela, trenkatu zela, Maeva Elizondo Dolapaluetarrak markatu zuen, azken txaskiratzea. Espero dugu hemen ere partida izango dela azken segundu arte, eta artean errebotea Luka Alajek Iparraldeko entzat. Eta urratxak. Zutan dugu Pakolole. Ez dakit ikusi duzuenetz ikusentzuleak bere banku ondoan. Urratxak mimatzen, dantzari bat bezala. Baina entzin falta egin zuen, Xantza okandu Josu Sagardiak falta pitatu edo txustukatua izanaz, zeren giberean Luka Legerok kriston txapela eman zion. Eta bi jortiketa libre ukanen ditu Añorgako antolatzaileak. Josu Sagardiak. Bigarrena bai, lehena kanpoan zen, bigarrena barnean. Berroita meka. 8 puntu beti. 6 minuta eta 45 segunda jokatzeko. Partida bukatu aurretik. Bada demora horrekin. Bada demora. Hasi komplikatu hor. Iru txuri urdinen artean, atseman du behi jokakidea. Eta aldaketak. Añorgan. Apalategik, uste dut ordezkatzen dela Mikel Fernandez. Bai. Eta Luka Legero ateratzen da. Barbie sartzen baita. Azpandak ordezkapen bat. Hori da. Azpandak bidurren arteko ordezkapen. Badira kontaktuak, arbitroak uste intuzte gauzak pasatzen. Eta Joakim Dupik iruka baina labur geratu zaio aldiuntan. Eta irupunduen finalean sailkatzea lortu zuen. Eta bai, Damien Barrerek azpian, saski azpian, baloia eskatzen zuen, baina baloia galdu du. Eta kontraerasoa Añorgatarrentzat. Irupundukoa labur. Elan errebotea berriz, jendako, Bai, bigarren txantzak beti. Ez dute txantzarik. Eta Joakim Dupik, bikoa, eskerraz, esku eskerraz.
10 puntu, Josu Sagardiak baloia igotzen, uste dugu errepikapena, esku ezkerrarekin. Eta Josu Sagardiak errepikapena ikusten ginuen denboran, berak ere saskilako bidea atseman du. Hori da. Eman eta pasa. Eta berriz ere falta bat, berriz ere, baina ez dira inbeste izan, laur den honetan, egia ezan, usiko dugu. Josu Sagardiaren saskilatzea, egin ginuen haustiok zuzenean. Ustek erdira arribatu gira eta 8 puntu beti patxea. Bai. Tartea zain beste mugitu, azkena asko horrekatua da. Bai, beharko ginuke. Beharko ginuke saski bat edo bi ainorgarren partetik hor. Dinamita pizteko partida horretan. Josu Sagardiak ikusi du bidea irekitzen bere parean, eta berriz lortu du. Tegi berriz. Erretxena hotx egin du. Saiatu da batailatzen berriz. Txuri-urdenak berriz rekuperatzen dute, kontra erasoa. Eta orain bai, Josu Sagardiak bikoa eta utxartea. Pako Lolek utxartea hartzen du. Eta hor, dire ustez, Granadudeko teknikariek lortzen alba digute. Zuzenezko ahemana Pako Loleren ipajaldeko jokalarien bankuarekin. Zeren hor, dire ustez. Zerbait izanen da. Ateratzen alduzu zuen popcorna. Eta film batean bazinazte bezala ezagi. Ara, entzuten dugu Pako Lole. Biziki interesgarria dela Ainorga berriz itzuli izana emaitzan. Moyennant préparer des shoots collectivement, assurant le repli. Non, il n'y a pas 50 trucs. Allez, le tapis Skippy, c'est parti. Va. Viens là, toi. Trouve-le. Roll. Au cercle. Si t'as échangé, t'as échangé. 1, 2, 3 temps et on va trouver. Donc, c'est le posto qui remonte, qui fait le travail latéral. Plus de 6 points d'avance. Allez, Paralde. Alors, azkenean kontsuna aski... Bai, ez da sumendi bilakatu, decepzionatu aniz. Eta Ainorgako jokalariak jadanik kantsa gainean ziren, iparaldekoak itxoiten. Eta... Devan Joseph sartu da, iparleko taldean, Salif Diop, Maxime Conjo, Iban Moralier eta Theo Versailles, iparleko ekiparentzat. Eta baloia Devan Josephen eskuetan, Donibaneko antolatzailearen eskuetan, Iban Moralier, Maxime Conjo, Theo Versailles, Iban Moralier, step baka, Katila Kortidazko, berriz ere. Eta Biko Erretxa. Biko Erretxa. Eta erantzuna. Eta bai, erantzuna, baina Bikoa zen. Hori da. Ezkertiagaz. Errepikapena, itxkinean. Hop, ezkerriko eskuarekin. Maxime Conjo, Theo Versailles, azpian, Salif Diop, baina ez, Lapurreta, baina ez. Theo Versailles defentsako ere, hori aurren zatian ere nabaritu da. Bai, iduritzen zaut, zona defentsan ari dira hori. Eta errebote kompikatua, Aitor Rodriguezen eskutik. Antolatzailea eta piboteren arteko lotura hori moztu dute, lortu dute mozten, eta zona defentsaren bidez, eta... Bazuten biherren lagun bat.
Il reste 3 minutes, le score de... Desberdintasun bitaldeen artean. Baloina, Devan Josefen esku. Maxim Kozurentzat. Nire ustez hor da Iparraldeko selekzio horren alde ahula. Zada Devan Josef sartzen delarik antolatzaile postuan eskasak badituzte. Eta kontaktua, fisikotasuna. Egia da, direla kilo batzuk desberdintasun bilokarien artean. Eta Niorgatarrek egiz ere 3 puntukoaren mehatxua erabiltzen dute. Taularekin egiz ere, bai, 2 puntu balio ditu beste tiroak bezala, baina... Eta 4 puntara? Eta 4 puntu desberdintasun, bai. Begiratzen dugu berriz tiro hori, step baka, eta taularekin ala plantxa. 4 puntu desberdintasun, bai, bi taldean artean, bada partida. Bada partida, Devan Josef. Eta berak ere bere bikoa lortzen du. Bai. Eta bere tokia utziko dio, Luka Alaji. Bere partidako lehen bikoa. Uste denek markatu dutela ez? Bai, posible da. Eta lehen intentzioan iruko saiakera. Bai. Baina Luka Alajek berriz ere errebote bat lortu zuen, baina baloina eskapatu zaio eta azpiko saka ukango dute Niorgatarrek eta utxartea. Gauzak berotzen dira Julen. Niorgak utxartea hartzen du, ne ustez iruko saiakera bat sekatuko dute, eraikiko dute. Saietuko gira sagu txiki bat bezala gure burua edo belaji bat dejatzen Niorgako bankuaren barnean. Paco Lolen, zuen dugu lehenik. Lui reste là. S'il vous plaît, regarde bien. Prends la vitesse à gauche. Stretch. Regarde où passe ton mec. S'il passe dessous. Rescrit. Minak. Laissez-les faire. Reste là. Mario. Eta Aitor Marko orain, Niorgako entrenatzailea. Con esa canasta. Ulertzen da. Bai. Venga, va. Sans pas. Mais les Ragno. T'as Saliou à la balle. Qu'est-ce que tu demandes là? L'équipe féminine qui a participé au match tout à l'heure. Go! Desibelak iko ditu, Volumena iko du, atxeman du botein. Volumena iko du. Eta ondoan Aitor Marko beste estilo batekin. Hala, saietuko dira baina Niorgak. Posizio bat atxemaitea. Bai, utxartan ez dugu lertu beraz. Egiteko. Ez dugu lertu ze estrategia marraztuko duten, kusiko dugu. Eta ikusten dugu Paco Loleren errepikaten. Eta irukoa Mario Martinez entzat, baina ez du hartu. Eta ofen ofrez, bikoa saiatu du baina. Ez zaio sartu. Minuta bat eta 34 eta 6 puntuko tartea bitaldean artean. Partido tinko-tinkoa. Luka Alajeko doi horrein. Gosu bertxondik defenditurik. Fatakia. Saliu Diopek finta egin dio. Aitor Rodriguezek jandu. Eta falta egin dio. Azpiko sakea ukanen dute Iparraldeko jokalariek. 75 eta 59. Blokeoa, Ironkoek goroia egalean. Berriz ere blokeo bat. Irupundukoa etxi zaio. Maxim Konjogaloia Luka Alajek, Saliu Diopek, iskinean eta ez. Labur geratu zaio. Txuri urdinentzat. Minutu bat, falta zaio txuri urdinei. Berrizko kolatzeko, kasik baloia galdu Josu Sagarriak. Eta bai, falta. Saliu Diopek eskua urrunegi utzi du errestan. Kusiko dugu errepikapena hor, esku luzea. Utzi du errestan. 53 segunda, Julen. Eta bada partida, 6 puntu, 2 iruko. Eta berdinketa lortuko ginuke.
dira frikzio zonbaitzu bideokalarien artean. Tailan hasten dira, Saliu Diop eta... Partu bizki fiziko izan da, bai. Bai, egualdekoak osatuak dira, fizikotasunako asko gehitea zaien partidoetan. Golpeak erortzen dira. Partidoetan ez da inbeste oikoa. Azken 29 segunduak, hirugarren alboko sakea Añorgarrentzat, Gipuzkoarrentzat. Saiatzen dira, atxulutuki hirukoak igortzen. Eta rekuperatzen dute baloia. Eta biko erretxa, 36 segundu falta dira, eta 4 puntuko aldea. Grixo defentsa, terreno guztiko defentsa, eta falta. Ja, bazizuten falta bat maiteko. Aldiz, bai. Zer egiten duzu hor, entrenatzailea bazira, falta egiten duzu, intenzionalki? Laupunurekin... Falta egin dute, intenzionala zenetz, baina falta egin dute. Intenzionala zirudien azteko. De lancer franc. Voilà. Bitxertxe egiten ere, bai, jaurtik eta libreak. Jaurtik eta libreak, eta uste dut, jaurtik eta libreak eta gero, utxartea eskatu duela Aitor Marko entrenatzaileak, berriz ere teknika bat majazteko, bere taula gainean, azken txaskiratze bat lortzeko. Saliu Diopek lehena barnera, 5 puntuko aldea bitaldeen ahna, 76 eta 71. Garaipena majazten ari zaioa ere iparaldeko taldeari, ez dugu gordetuko. Eta bigarrena kanpora bainan Maxi Konjok errebotea lortu du, eta zangoa. Zangoa kanpoan ezagri du. 26 segundu. Eta utxartea, Aitor Markorentzat. Ea, aldi honetan gauza gehiago ulertuko dugun. 76 eta 71, posible da, oraino? Julen, posible da? Posible da, ikusi izan dugu hori, historiantziak. Posible da, beran gero. Probable ezakit, posible bai. Ea, Aitor Markok zer dioen. Seguido, Igo. Bloqueas para la salida de Aitor. ¿Vale? Iñigo Marcori bloqueo eskatzen dio, Aitor Rodríguez. Jugar un mano a mano rápido con Josu y te juegas a canasta. ¿Libertad nada? Bai, Denox. Venga, va. Josu bati imana izan zaiola, beraz, Josu faiak alertzundi edo brionez. Bai, 3 Josu badira taldean egia. Ça va? Les gars, ils vont faire zone presse, il y en a un au milieu après. Les gars, dès qu'on a rebond, allez les gars, Balbilou! Oula, bestila biziki motibatuak ibazteko jokalariak. Iban Broierrek aipatu du azken momentuan. Presionea emanen ziotela defentsan, beraz behar zutela hori esperatu. Baloia Añorgako jokalarientzat. Eta epaileek 5 segunduen marka egin dute eskuarekin. Alboko sake bat egiteko 5 segundu badira saskibaloian, eta hor 5 segunduen EPA pasatu zuen. Bainan kasik ebatzi diote berriz baloina Añorgatarrek. 22 segundu falta dira, Luka Alajek baloia orain. Saliu Diopek, eta orain jokoa izanen dute iparjaldekoek. Ahal bezain bat denbora xautzea, gastatzea. 15 segundu, hor, ni ustez. Partida jokatua da. Bi jaurtik eta libre Saliu Diopentzat.
Filipek bigarrena barnera. Azken, iruko bat. Josu Sagardiak, ezken baloia. Ez du falta lortu. Ez du falta lortu eta bai. Eta azken baloia iparraldeko jokalariak ukan dute. Maxime Conjoc, Iban Brolier, Luka Alar, Damien Barbier. Eta falta bat. Zazpi amarreko galditzen dira jokatzeko. Ala ere. Ez da bukatu hor, Julen, egiten lan dugu ez dela bukatu edo horrein bai bukatu da. Ikusten dugu falta berriz erretik. Horrein bukatu da. Azteko partia bizko multa izan da, azkenean. Bai. Momentuko hori puntuko taktea izan zen eta oftekin lan ala horretan bukatu zela eta azkenean bat ere nahiz eta ino lortu berdinketa baina eta hortan utz, beraz, 61 Añorgarentzat eta 69 Iparraldeko selekzioarentzat. Iparraldeko bi selekzioak garaile gau hontan. Baina Valentria edera Añorgaren partetik, nahiko desberdintasun handia akusatzen zuten partida astapenean. Baina lotu dira, eta txiki dute partida guzian. Partida asko horikatua izan da azkenan, horikatua. Bi estilo desberdin ere. Hori ere ez da parizen. Bai, irupundukoetan trebe izan dira, bitaldeak azkenean, trebe izan dira irupundukoetan. Egia da gehiago Añorgaren jokoa dela, saiak era asko egin dute irupundutan. Hori zen beraien ahma bakarrak, asik, fisikoki ezin zuten partidan egon. Eta beraz, urgunetik saiatu behar zuten erantzuten. Eta kasik lortu dute egia egan, 8 puntu bera geratu dira, baina Valentria edera Añorgaren partetik. Et nous vous donnons rendez-vous d'ores et déjà pour l'année prochaine, avec beaucoup de plaisir. Je sais que l'équipe de Sagan va organiser encore une belle... Eta Mikel Zentemakirekin gira Donapaulioko jokalariarekin, Iparralde selekzioko jokalariarekin. Nola pasa duzue partida hori, astapenean lortu duzue desberdintasun pixka bat egiten, eta gero azkenean Añorga lotu da ez? Bai, hori da, erran duzun bezala, astapenean entzatu gira jokeo librearekin eta defentsa azkar batekin haiek bezala aritzen, eta lortu dugu individualki jokalari honak dilakoz gure talde horretan aintzina bat hartzen. Baina gero eneiduriko sobera hasi gira denbora gutxian landu ditugun sistema txipi batzu buruaren eraman nahian eta ez gino lortzen, eta haiek alderantziz lotxari gabe, aritu dira joko librean, tiro guziak hartzen, zinez beldurri gabe eta lortu dute hainitz.
eta defentsa azkar batekin partidu guztian, eta bizkor jokatu, errez eta bikaina hientzat. Nola komeatu zizte selekzio horren barnean, egia da, entrenamendu bat bakarrik egin duzuela elgarrekin, ez duzue bortxaz bat abeste ezagutzen partiduetatik kanpo, nola komeatu zizte? Ahal bezala, erranduz bezala egin dugu entrenamendu txiki bat barda, eta jokalarien erdia baino gehiago falta zen, zentsatu gira gauza batzu ikusten, eta hor berriz ikusten partida intzin, baina nekizia ondiz. Pako Lole batek entrenatzea, zer emaiten du, sumendi bada ez, banku aztegean? Bai, elektrikoa pixka bat, baina teknikoa hainitz eta balio du ere nahiz eta partidu bakar baten zata izan, balio du hainitz berekin aditzea. Mi esker, Mikel, zorionak. Eta okanen dugu Josu Sagardia, Añorgako jokalaria, Añorgako antolatzailea. Josu, partidu hastapenean, desberdintasuna eginda, iparaldekoek lortu dute 10 bat pundu, 15 bat pundu lortzen, eta gero zuek lotu zarete ez, partidu guztian hor egon zarete atzean. Bai, gerturatu geha, momentu baten, egia beraieko ondo hasi diala, batez ere 3 tiroan asko asmatu dute, baina gero guk bai bizkarrak, bai mozketat bilatu zindegu mina, kanasta erresago batzuen bitartez, eta lortu dugu gertu jartzea, pena 5. laurden bat egonez izanaz, pixkanaka gerturatzen gindoa zen, baina sopozik indako lanagatik. Gaina beraiek bai kalitatea handiko jokalaria zituzten. Hori da, balentria polita lortu duzu ez, iparraldeko selekzio baten aurka, zuek Añorgako taldea zarete eta selekzio bat, beraz balentria polita. Bai, nik uste beraiek bai nabaritzen dela individualki oso onak diala, iparraldeko selekzio bat igual egunerokotasun baten ez dute gehiago elkarrekin jokatzen, eta guk gehiago hori landuago dugu. Baina bai oso pozik, kriston kalia dakate, mate lehiaketa egin dutenean kikildua genbiltza, baina azkenen ondo da jokon bitartez, bai. Ikusi dugu, gero, bigarren ezatia asia intzin beroketan saiatzen zineztela mate batzuk egiten, ez, zuen kanastan zueke? Bai, pixka tamagoa egin dugu, mateak ezak tamagoa, bai. Ni oinarritzen sarreak egiteaz, mate, hoi bai dela espektakulo bat. Eta beste naz, nola paso duzue gaualdia, lehen impresioa, zuek izan zarete lehen gonbidapena onartu duzuen taldea, beraz, impresio hori nola pasa duzue? Oso ondo, egia esan ilusio handiekin gentozen, egia ez jakintasun batekin ere bai, ez genekin zer aurkituko genuen bertan, baina kriston giro polita aurkitu dugu, ez genuen espero horrelako giro polita dotea, rollo nau, bai jokalarekin, enpaiekin, armaia, zora harri, eta bai pila disfrutatu dugu, egunaz. Mi esker, eta zorionak. Zori esker, kasko. Hasta arte. Ale, aio. Mil esker ganitz ikusentzuleak, eta hortan utziko dugu Euskal Stargamearen laugarren edizioa, lehena kanalduen zuzenean, espero beste asko izango direla, eta hortan utz, gora Euskara, gora Kirola eta gora Euskal Kirola. Hasta arte. Ipar Euskal Herrian ekoizpenaren saila abiatua da, orain badira 4 urte pasa. Beraz, beti hor gira, hasiera batean esperimentazio berezi edo bitxi bat baldin bazen ere. Orain baieztatzen ari gira, te landarea ongi pusatzen ari dela Euskal Herrian. 2022an dukan dugu idortearekin eta aurtengo euriteekin landarea biziki ongi egokitu da.